Etortzeagatik, dakizuenez, gaur jardunaldi hauetan, antolaketan, ibilidea Jakin aldizkaria eta fundazioa, eta UEU, ni UEUko zuzendari gisa, ongi etorria ematea guztioi, eskapak eman antolaketan parte hartu duten guztioi, eta, bueno, bost minutu edo gutxigo, pizkat UEU azken urte parean lanketan ari garen hildoetatik. Momentu honetan, beste gauza batzuen artean, hiru hildotan ari gara lanean, bat da, nolabait, berrikuntza edo erakundea eta gure aktibitatea gaztei zuzentzea, UEU erakunde zaharra da, ja, 43 urte bete ditu, eta ikusten genuen gaur egungo, duela hilabete egin genuen Iker Gazte Kongresua, eta hori etorri da hildo hortatik, eta ja topiko bihurtu da, belaunaldi berria dela hobekien prestatuta dagoen belaunaldia, eta hori topikoaz gain egia da eta egiagoa euskalgintzan. Gazte, euskeraz prestatutako gazteak inoiz bezalakoa dira, eta zoritzarrez lehen baina baztertuagoa. Gude garaian, gu gazte deitzen ditugun horiek, gure garaian gu ja ginen, ezakizeaz dudak, eta orain ematen du, hola, tapoi moduko bat, euskal gintzan ere erakunde gehienak, nahiko zaharra geha, eta nik usteet ez dakit garai berria dan, baina berrik kuntzarako garaia bada. Jakinen ere, nik usteet hildo hori ere lantzen ari dira. Eta beste bi hildo dira lankidetza eta lurraldetasuna. Krisia dela eta babes instituzional falta dela eta UEUn murrizketak egin behar izan genituen, eta zoritzarrez bai iparraldean eta bai Nafarroan gure ekimena murriztu egin zen. Eta momentu honetan ari gara berreskuratzen, Nafarroan nik ustete gaudela lehen geunden mailan, eta hemen egotea oso pozgarria da momentu honetan, eta iparraldean ere berandu zeagoa, baina hemen dibiazteta da, bilera garrantzitsua daukagu, bertako euskal gintzako eta unibertsitateko jokalariekin, eta nahi dugu gure aktibidadea areagotzea ere iparraldean. Eta bestea da lankidetza, eta lankidetzaren adibide ezin hobea gaurko jardunaldia, bai Jakinekin, bai Katakratkekin, egin dugun ekimen hau, beste unibertsitateekin, beste euskal gintzako beste batzuekin ere ari gea, bai formalki hitzarmena sinatuz, eta baita ere, baina ez hitzarmen hutsak, hitzarmen bat sinatzen baldin badugu, beti da atzetik ja lankidetza bat dagoelako, eta lankidetza nik uste krisi honetatik zehozer ikasi baldin badugu, dela lankidetza izan behar dela gure iparra, ezin degula gai batzuen inguruan denak antzeko gauzak egiten eta koordinatu gabe, eta hortan asko aleagotu, sakondu behar degula. Bestalde, pizkate berritzeko hortan esatea, azken urtetan udan UEUko aktibitatea, udako ikastaroak nahiko formatu txikikoa ziren, eta baita ere, gure buruari, erronka jarri genion, alako ekitaldi handiago den bat egitea udan, udako ikastaroen hasiera izateko, eta Jakinetik luzatutako konbitearekin batera, esan genuen, hortarako ezin hobea, aukera ezin hobea zela, eta horregatik hemen gaude, erabaki genuen doan izatea, baina ezpentsa doan ateako zaizuela.
aukera desberdina daude, eta horietako bada, ba, ukide bihurtzea. Odo, batzuk asko ukidea zarete, baina beste batzuk ez, eta egoki ikusten baldin baduzue, ba, konbidatzen zaituzte, ba, ukide bihurtzeko. Ba, besterik ez, lodeari hitza eman, beraka esango du pizkat jardunaldia nola joango dan, eta abar. Egunon, no, poza ematen du, katakrak, horrela ikustea, eta benetan eskertzekoa da, bueno, baguk buruan genuen, orain dela hilabete batzuk, ikastaroa, baldizkaria edo gaianen bueltakoak zeharrera izan duen edo zeharrera eman dio zuen, ez da. Bueno, jakin ezagutuko duzu, zuetako askok. Ezagutzen ez baduzu esango dizuet, bueno, pentsamendu aldizkari kritiko badela. Bueno, ibilbide luzea egin duela, iaia 60 urte beteak dituela. Eta, bueno, erreferentziazko aldizkari bat izan dela eta guk ere orain dela urte bete talde berri batek hartu genuela zuzendaritza eta guk ere erreferentziazko aldizkari gisa jaso izan dugula, ezta? Bueno, talde berria eta bide berria edo zarra, ez? Seguraski ez gara egiten ari lehenagoko jakinlariek egin ez dutena, baina bai nahi izan dugu hiru ardatzetan indarra jarri, ez da? Eta, bueno, hiru ardatzoia dira batetik gaurkotasuneko gaiei heldu eta sakontasunez tratatzea, alegia pixka bat, ia talentu pixka bat badugun, gizartean bizirik dauden eztabaidak edo bizi araztea merezi duten eztabaida horiek gure aldizkarira ekartzea, eta horrekin batera, artikulugile eta pentsalari gazteak eta berriei ere lekua egitea. Bigarren ardatza da, bueno, eztabaida hori ez uztea paperean soilik edota sareko gure atarian, baizik eta buruz buruko ekimenetara ekartzea, sozializatzea, bizitza luzeago bat ematea, eta bueno, horixe da, ba, bigarren ardatzonen adierazgarri gaurko topaketa hau, ezta? Eta hirugarrena, ba, euskalgintzako, kulturgintzako eta bestelako erakundekin elkarlana bideratzea. Eta, ba, horixe, eurekin ere bete-betean sartzen da gaurko jardunaldi hau elkarlan horren bidean. Bueno, ba, honen bestez eskerrak eman nahi diet UOko kideei, oso erraza izan da beraiekin lan egitea, oso ondo ulertu dugu elkar, eskerrak hemen parte hartuko duten guztira 16 bat aritu eta aditu hizlariei, harrera ikaragarri ona, lehenengoan baiezkoa, denak gustoa eta denak interesekin debate honetan sartzeko. Eskerrak nola ez, katakraki, mimoz antolatu dutelako hau guztia. Berriari ere eskerrak, estreminez emango duelako. Jakizuen bezala, hemen gaur 150 bat lagunentzako tokia dago, hori da aforoak ematen duena, baina bada kanpoan geratu den jendea, eta bueno, hoientzat ba, naiz eta hasieran pentsatu ez, ba, pentsatu genuen pena dala interesa izan, eta ezin jaso izan, eta horregatik jarri dugu estremina, eta beste alde batetik, bueno, esan eko nuke, beti da plazer bat Iruñera etortzea, eta behar bada oraintxe, ez atzo eta ez bihar, inoiz baino plazer handiagoa da. Gai honekin bueltaka gabiltzala, egia esan gure artean, gai hau konstante bada, azken urtetan. Eta, bueno, aurten gai honekin bueltaka gabiltzala, anekdota txiki bat kontatuko dizuet, EHUko irakasle bati aipatu nion, bueno, ba, gai honen bueltakoa, eta hala esan zidan, baina nor joango da horrelako ikastaro batera? Baina norbait etorriko dela uste duzu? Eta esan zuen, baina hau ez da trastornos del sueño, eta nire zainon jakina ez dela, hau askoz importante hau da, trastornos del sueño, baino ez, eta, bueno, ark kontrako esan nahi zidan, en fin, ze interes edo zer. Zer ote zuen gai honek, benetan interesgarria, gizarteari interesatzen zaiona bestea dela, ez da? Bueno, biztan da, guri ez bezala, gai honek berari ez dioloak entzen, baina guri bai sarritan, ez da?
Eta berbada ez dio loak entzen, edo loak entzen diolako berbada ez du gai hau tratatu nahi. Edo beste bada beste mundu batean bizi dela, ez da? Eta bueno, berbada herri bagara, baina mundu asko dago barruan. Eta gurea zer den ere argitu behar hau, hemen gauden guzti hauena, ere, bueno, bada horren sintoma berbada. Bueno, orain egia da, azken urtetan, dena dela errebisio, berrasmatzea, diskurtso berriak, praktika berriak, horizontaltasuna, parte hartzea, horretan gabiltzala, ez? Eta ematen du, oraingo kontua dela. Bada oraingo kontua, baina nik uste dut, bai hemen planteatzen dugun gaia, zarra dela. Zarra edo gutxinez bentzat, esango genuke euskal kulturaren historia modernoan edo azken 60 urtean, gai hau bizi-bizi egon dela, ez da, eta dagoela. Eta errebisatu behar honetan, berrasmatze honetan, eta diskurtso berriak eratze honetan, nik uste dut euskal gintzak behintzat, eta baita ere herri gintzak, ba, hortan da bilela azken 6 hamarkadetan, bai, eta orain ere bai. Eta asko egin dela aurrera, nahiz eta beti daukagun sensazioa, beti utxetik edo berritik hasi beharra, ez da, nik uste dut asko egin dela. Baita ere hizkuntza normalkuntzan, demagunez, guretzako zentrala den gai batean. Asko egin dela, baina ez dela aski. Eta aski ez delako, ba gaude hemen, segur aski, ez da. Eskutan duzuen karpeta horretan, ikusi duzue aldizkaria datorrela, bueno, jardunaldi hauekin lotuta antolatu dugun, osatu dugun aldizkaria. Aldizkaria osagarria da. Bertan dauden artikulista batzuk hemen hitz egin dute, beste batzuk ez, orduan bi gauza desberdin, baina aldi berean osagarriak dira. Eta bertan izango duzu baita ere, esku horri txiki bat jakinena, ez da? Bueno, Iñakik esan du, ez zaizuela doain aterako. Bueno, nik uste dute, batzuetan erreparo ematen digula, doan ez zaizu aterako hori esatea, ez da? Eta badugula sensazio bat askotan euskalgintzan edo kulturgintzan beti eskean ari garela. Eta bueno, batzutan pentsatzen dut ez ote da ba azken 35 urtetako diru laguntzen politika morrontza horren aje batez, beti burua makurrarazten diguna eta pentsatzen jarrita eta bueno, ideia honei kepa emitak erakutsi zian, ez? Esaten du zuek ez duzue jakinek ez du eskatzen, jakinek eman egiten du. Eta uste arrazoi duela, kultura eman egiten dela, eta euskalgintzak eta kulturgintzak eman egiten dula, bai? Ez garela ari eskatzen baizik eta ematen. Eta ematen jarrai dezagun, ba, sostengoa behar dela, jakina. Bueno, pixka bat ja, esplikatuko izuet gaur eta biharko dinamika, bieguneko jardunaldia da, badakizu guztiok, lehenengo egunean behar badak gehiago, bueno, ikusiko da, ez da bai da nondin ora jongo den edo, baina gehiago zentratu nahi izan dugu, herria, nazioa, estatua, hizkuntza, lau kontzeptu hien bueltako harremanez, jarduteko eguna antolatu dugu, eta bigarren eguna izango litzateke, bueno, euskeraren lekua handitzeko edo hegemoniara ekartzeko, edo hegemonietako bat izateko, bueno, hau ja nire tesiak dira, badakit, baina da, nola asmatuko, beharrasmatuko dugu, euskaltasuna, euskal mundua, nola elikatu, nola, edo zergatik utziko diegu, edo eskatuko diegu, edo ze arrazoi emango diegu ondorengo belaunaldiei, bueno ba, euskeraren, euskerarekin eta euskeraz bizitzen jarrai dezaten, ez da? Bueno, hemen 150 lagun gaude, kafearentzako tarte bat egingo dugu, bigarren ponentzia eta gero, eta ondoren bazkaria ere hemen bertan egingo dugu areto honetan. Eskatu nahi dizuet pazientzia, ze bazkaria eta hori antolatzeko, goizeko jardunaldia bukatu eta egingo duguna da ordula ordenez edo kanpora irten, bai, kalera eta bueno, nahi dunak zigarro bat erre edo ardotxo bat hartu edo eguzkitan egon, ordula ordenera itzuli eta ordurako katakrakekoek mailak eta jarrita izango dituzte eta hemen bertan zutik bazkalduko dugu, bai? Eta bazkaria bukatzerakoan beste hainbeste, ba berriro kalera jetxi eta mailak desmontatu bitartean 15 minutu edo eta aulkia jarriko dituzte eta arratsaldeko saiora itzuliko gara. Bauri, pazientzia izan, ustez giro honean eta goxoan ibiliko garela, espero dute eztabaidak bueno, ba, eraikitzaileak eta kritikoak izango direla,
Esan nahiko nuke baita ere, galderen tarteak eta zabalduko ditugula, jende asko gaude, eta uste dute egoki dela esatea, ba, pixka bat denbora demokratizatu dezagun, beraz galderak egin nahi dituenak, bueno, alik eta, behar bat ez da elegantea esatea, baina alik eta laburren, esan nahi dut, alik eta jende gehienak izan dezan aukera galderak egiteko, bai? Orduan pixka bat, denon artean, bueno, izango dugun denborari, seguraski ez da aski izango, baina hori ba alik eta jende gehienak erabili dezan. Eta besterik gabe, eta behingoz egitarabaren ordutegia berez hasi baino lehenago, Josia Zurmendi, eskatuko diot igotzeko, berak egingo digu sarrera itzaldia, Josia Zurmendik ez dakit aurkezpen handirik behar duen, baina nik uste dut gauza batzuk esan behar direla. Bueno, Josia Zurmendi Euskal Herriko Unibertsitatean azken urtetan filosofia modernoko katedraduna izan da, orain erretreta hartuta dago eta irakasle emeritua da. Bueno, ibilbide luzea du, bai ikasketetan, bai irakaskuntzan, bai saiakeragilean da bai pentsamenduan, ez da? Teologia ikasketak egin zituen Erroman, eta filosofia ikasketak Alemanian, gaur egun urtearen zati handi bat Alemanian pasatzen du, eta beste bat Euskal Herrian, eta bueno, zegamarra danez, ba, zegamako Alemaniarra deitzen diote, ez da? Jakin taldeko kide historikoa, gurutzako erreferente handi bat, eta gaur egun Jakin Fundazioko lehendakari orde. Bueno, humanitatearen esparru guztietara begiratu du bere begirada filosofikoa, ez da? Etika, politika, historia, gizartea, kultura, hizkuntza, komunikazioa, artea, zientzia, zerrez, ez da? Hainbat aldizkaritan publikatu du, askotan, Jakina Naitasuna, Egan, Rief, Zeruko Argia, egunkarietan ebai, Berrian, egunkarian, eta liburua mordoska baditu, asko. Nik batzuk aipatuko ditut, behar bada gaurko gaiarekin, alako zerukusi bat edo izan dezaketenak, eta, bueno, ba, pixka bate zarragoetatik hasita, hor dugu hizkuntza etnia eta marxismoa, 1971an idatzia, Aranago Hiriren pentsamendu politikoa, 1977koa, Euskal Herria krisian, 1989an, Espainiaren Arimaz, 2006an, Bolgeist, Errigogoa, 2008, Humboldt, hizkuntza eta pentsamendua, urte berean, Euskaldunak eta Espainolak, eta azkena, aurten bertan aterea, historia, arraza, nazioa, Renan eta nazionalismaren inguruko topiko batzuk. Eta besterik gabe, ba, utziko zaituet Joserekin, ordu beteko hitzaldia du, bueno, goizago hasiko denez, nahi izatera emango dizkiot beste 10 minutu edo gehiago, uste dute entzuleok eskertuko duzuela, berak igualez, baina bueno, nahi duzu bezala. Eskerrik asko. Ni oso nafartzalea naiz, eta beraz poste naiz hemen egotea gaur, askotan kontatu izan dut, eta berriro labur-labur esateko, nire belaunaldiko beste asko bezala, ni hasi nintzen euskalduna izan, baina gero euskalduna izan nahi etzuena bezala. Euskaldunak, ba hori, tontoak, lerdoak, atzeratuak, bueno, negatibo guztia. Eta gero, Oliten, Herriberri, Nafarroan, filosofia estudiatzen ari ginenla, hasi nintzen nik deskubritzen neu ere euskaldun bat nintzela, euskera berri ikasten, erdia astuan ukan, eta hori, eta nik arrezkero Nafarro, eta Kanpion irakurriz, eta Iturralde izuit, eta beste Nafar batzuk. Beraz, neure euskal zale tasunera, edo euskaldun tasunera ere, Nafarroaren eta autore Nafarren bidez iritsi nintzen. Eta beraz hori gelditu zait, eta referentzia importantean eretzat gaur arte, eta gero gutxi Euskadi berri datozen gehienak Nafarroako herribera edo behealdeko lurralde hori oso lehorra eta elkorra eta aurkitzen dute. Nik aitortu behar dut, nik hori asko gustatzen zaidala eta maite dela, berdea baino gehiago inkluso. Bueno, hori zarreritxo bezala eskerrak emateko hemen antolatu duzuen ikastaro honi. Eta harritutan nagoela esan behar hau ikusita eta oso pozik ere bai, nik uste eta urtean izan dugun pozik handiena adierazi da Nafarroak eman digula. Eta
Bueno, esperantza gero Nafarroan dauzkagu batzuk bintzat. Bueno, sarrera bat egin behar omen dut, ala eskatu zidan behintzite Loreak, eta zailana atzetik zer etorriko den jakin gabe sarrera bat asmatzea. Ze, nik bintzat, jakin aldizkaria bera orain ikusi dut, ez dut irakurri. Eren egun etorri naiz, koloniatik, anegote naiz denpora gehiena, arrastu ikuri batu dengatik, eta dakidan guztia da, arazo honi buruz, orain dagoen eztabaidari buruz, ba, pizka bat, Loreak pasa izan didan informazioa, eta ez, ze eztabaida dauden, eta bar, honek arrisko handi bat dauka, eta da, beste inorekin komentatu ez diren gauzak, askotan, eta hitzek, berek, ba, hemen daukaten esan nahia ez daukate behar badan eretzat, eta nik beste esan nahi batzuekin erabiltzen ditut. Beraz, gauza batzuk behar bada desegokiak edo zakarrak edo gertatzen badira, barkatu, ez daude horrela pentsatuta. Baina terminoek berek daukatena baino gehiago, nik ezin dut ikusi terminoetan, eta behar bada polemikoak badira, ba polemikoak dira, baina niretzat ez. Bueno, nik esan ezak guztia, gure garaiko pentsamendutik abiatuta izan liteke. Ba, eta hain zuzen hitz egin behar dut, oraingo eztabaida batzuei buruz sarrera bat egiteko. Ba, arriskua handia da, irriste egiteko eta erortzeko ere. Nineo abertzaletasunera lagunen bidez iritsi naiz, eta beraz nire pentsamendua ere bai, Joseba Intxausti eta bar, eta gero Euskara zer den, edo Euskadi zer den, edo Euskal Herria zer den, batxilardegiri eta beste alako lagunei zor diedana da. Esan nahi dut, ez daukanik pentsamentu propiorik. Uste dut, esango dudana gutxi baino batzu badaude hemen, neure belaunaldikoak, ba, gure belaunaldiak pentsatu duena izango dela, ez besterik. Eta beraz, sarrera gisa baldin bada, oraingo eztabaidei sarrera gisa baldin bada, ba, behar bada gehiegi ez du lagunduko, baina behar bada baita ere, ba, jarraipen bezala pentsatzeko lagundu lezake. Ni orain konturatzen naiz, gehiegi ez dut irakurtzen, baina irakurtzen dudanean konturatzen naiz euskal autore gazteek, ba, erabat beste bibliografia bat erabiltzen duzuela. Nik gogoratu nahi nuke gure denporan gauza hauei buruz lehenengo etzegoela ezer, irakurtzekorik publikoan behintzat, oso gutxi, kanpion eta horrelakoak bai, baina gehiago ez. Eta klandestinoki irakurtzen zena ere, ba, etzela asko. Eta nik gogoratuko dut, esate baterako gure txat, nahiko importantea izan zelako, Landabururen La causa del pueblo basko. Ba, hori PNV-ren eskuliburu bat, bezala edo izan zen, gara hartan, eta ba, manual eskuliburu txiki oso simpleak ziren gehiago ez, eta besterik ez. Bueno, nire jardunaldi hau bi partetan partituko dut, nahiago bada irutan, bat zein da nazioaren konzeptu klasikoa, bigarren nola pentsatu gaur euskal nazioa, edo bigarrenaren B partean ebaldin bada, eta zer egin orain euskal nazioarekin, edo nora joan, horrelako zerbait. Niretzat biak ere galderak dira, zer da nazioa edo zer da euskal nazioa, eta beraz, nik baiespen bezala esaten badut ere zuek galdera bezala ulertzea nahi nuke, eta eskerrik asko, besterik ez. Zer da nazioa? Bueno, ba, ez naiz gehiegi sartuko, ze hain zuzen Renanen liburua, azkeneko liburua, eta ez dakit zeirun bat orrialde edo badauzka, gutxi gora bera horren erantzuna edo izan nahi du. Beraz, etzaituet gehiago, eta hortaz hitz egin dut, eta beraz, etzaituet gehiago horrekin aspertuko edo. Baina hortik hasiko naiz, hala ere. Autore askok, autore moderno askok, esaten dute euskal nazioaz, erdiaroan, edo eman dezagun, edo ernazimentuan hitz egitea anakronismotza dela. Garai horretan ez dagoela naziorik. Nazioak daudela, edo industrializazioa ezkero, edo irautza frantzesa ezkero, goitik jota, edo trenbileak Europan zabaldu zirena ezkero, edo, osea, konsientzia kolektibo bat sortu ziren ezkero, edo intelektuale romantikoek nazioaren konsientzia piztu zuten ezkero, edo, bueno, azkenean,
Esan nahi da, 19. mendetik aurrera bakarrik dagoela nazio bat. Eta galdera, importantea da, naziorik badagoen ala ez dagoen lehenago, orain baldin badaude. Importantea da jakitea nazioak aspaldikoak diren ala atzoko izekoak diren. Ba ez dakit, zer ematen zaion importantzia. Importantea izan ezer ez da importantzia. Importantzia eman egiten da, edo ez da. Mila txinarrak hiltzea inundazio batean, ba ez dakit importantea den. Beraien zatentzat, bai, hemen segurazko prensek ez du importantzia hundia ematen. Hori beste asunto bat da. Bueno, importantea da, ala ez da. Niretzat importantea da arrazoi honegatik batez ere. Eta lehenengo aldiz, gehiagotan ere etorriko naiz hortaz hitz egitera, erreduzionismoaz hitz egingo dut hortan. Importantea da, ze horrek esan nahi du, nazio arazoa eta nazioak eta nazionalismoak erreduzitzen direara 19. mendeko fenomeno historiko lehentiar edo primario bezala deklaratzen diren industrializazioa, intelektual erromantikoak eta abar hoietara. Beraz, nazioak eta nazionalismoak derivatu batzuk izango lirateke. Eta horrek esan nahi du, 19. mendeko kontuak lirateke eta honezkero globalizazioaren garaian paseak egongo lirateke. Ez lukete bat ere importantziarik izango. Nik uste dut hor ekiboko batzuk badaudela, eta hain zuzen lehenengoa edo oinarrizkoa erreduzionismoa da. Nazio arazoa reduzitzea, fenomeno ekonomiko edo sozial, intelektual hauetara. Nik gogoratu nuenuke arrazismoa ere, nazionalismoa dudarik ere gabe 19. mendeko fenomeno importanteena izan da. Baina arrazismoa ere 19. eta 20. mendeko fenomeno oso importante bat izan da, baina inori ez zaigu burutik pasatzen izatea arrazismoa 19. mendeko fenomenoa dela. Zoritxarrez askoz lehenagokoa da, eta oraindik ere jarraitzen duena. Bueno, nazio hitza, askoz lehenagotik erabiltzen dela ez dago bat ere dudarik, hori ez du inork kuestionatzen. Nazioak gaur esan nahi duen hori esan nahi altzuen lehenago, hori da, eztabaidan egon litekeen guztia. Gogoratu nahi dizuet, hemen Euskal Herrian gaudenez, eta Nafarroan gaudenez, hain zuzen, bi Nafarrek, Etxeparek, Euskal Herria edo Euskal jendea, naziotzat deklaratzen duela, bertze, nazio, neorok, eta bar, 1500 eta 1450 da hori, eta Leizarragak ere, Euskal Herria naziotzat, berak Euskal Herria hitza erabiliz, hain zuzen, naziotzat jotzen duela, bertze, nazione guztiek ere, esaten du, berak ere. Eta gero hau nire susmo bata, eta behar bada azterketa bat mereziko luena, Euskal Herria hitzaren sinonimoa ez alda Euskal Nazioa. Ze Euskal Herria, herria hitza, izen propio bezala, ernazimentuan nazio esan nahiarekin askotan erabiltzen da. Bodan eta autore ernazentistak irakurtzen badira, behin pueblo, behin pueblo, edo nazio, erabiltzen dute sinonimo bezala beti. Eta Leizarragak berak Euskal Herria esaten duen tokian, eta nazio bezala ulertuz, esaten du, eta beharnoko herria, beharnoko nazioa, Nafarroko erresuma nazioa anitza zen, eta beraz, susmoa daukat Euskal Herriak espainolera itzulita ez duela el País Vasco izan behar bezik la Nación Vasca. Bueno, baina seguro ez nago. Ez dago euskera zazki dokumentazio hori erabakia alizateko. Baina frantzesez eta italianuz ere irakurtzen denean, herria hitza nazio esan nahiarekin nahiko aurkitzen da. Bueno, Europa modernoa, erdiarotik aurrera Europa modernoan gaude, ez gaur bakarrik. Bueno, bi iturritatik edanez hasi da edo esnatu da edo garatu da. Bat iturri bat judua edo biblikoa da, eta bestea grekoa da. Eta nazioaren ideiak edo nazionalismoaren iturriak ere
Bi hauek izan dira. Erdi Arotik aurrera, bueno, Kohn, nazionalismoaren historiile hasieran importanteena ezkero, hau beti onartu izan dela uste dut historialarien artean. Ideiak berak bintzat, iturriak judaismoan eta greziako kulturan dauzkatela. Bueno, iturri biblikoa nahiko ezaguna da, baina ez dago baina aztertua, bestetik. Moderniaren astapenetan Israel herri hautatua da, eta herrialde protestanteetan batez ere influentzia edukiko du guk sektak esaten ditugun eliza protestanteetan jendeak bere burua herri hautatu bezala ulertuko duelako, Israel berri bat bezala edo. Israel nazio konzeptua garbi-garbi da etniko, erlijioso, kulturala, arraziala ere bai, eta exodoaren herria baita Israel, lurraldeak dauka importantzia berezi bat Grezian izango ez duena, ze Grezia irletan eta kasi zatitua dago. Baina Israel da jainkoak Jabek herri horrentzat hautatua zuen lurraldea eta beraien ustean. Eta beraiek ulertzen dute Israel patriarken eta arbazuen lurralde bezala. Patriarkak eta arbazuak hor obiratuak daudenez, lur hori sakratua da, eta abar, eta abar. Eta gaurko Israelera arte, lurraldeak balio oso berezia dauka. Eta horregatik birre egin dute Israelgo nazioa edo estatua ere. Hizkuntzak hala ere ezaugarri nazional bezala importantea daukala, xibolet anekdotan nahiko ezagutzen da. Ez dakit ezagutzen den hemen, nik behin baino gehiagotan aipatu dut, baina Gipuzkoan eta Bizkaian zeta esateko modua, edo Gipuzkoan ere kostaldean toki askotan zarautzen eta ez dute oso ongi bereizten, ez da? Bereizten edo. Bueno, xibolet eta zibolet da Israelen zegoen diferentzia bat edomen eta beste tribu batzuetan. Eta orduan, bueno, gerran zeuden eta ibai bat pasabe hartzuten, ibia pasabe hartzuten, eta orduan tribu batek, Israel tribuak irabazi zuen bataila bat, eta orduan besteak bazijoazen igezi ibaia pasatzeko. Eta pasatzen zirenean, biak pasatzen ziren, klar, beste aldean zeudenek esaten zieten, esan zazun xibolet, eta besteak esaten zuen, zibolet, klak, lepoa mozten zioten, arrotza zan. Beraz, hizkuntzan ezagutzen, uste dut ulertu dela, ez da? Hizkuntzan ezagutzen da, pronunziazioa inkluso, diferentea daukana, arrotza dela, nire komunitateari. Bueno, beraz, nazioa zer da, galdetzen danean, Israelen bere buruaren identitatearen definizio bezala hizkuntza, pronunziazioarekin, arraza daukate, erlijioa daukate, Jabe bakarra, eta batez ere lurraldea daukate. Beraz, gaur ere nazioaren definizioan sartzen ditugun elementuak dira. Eta ikusiko, baina nik ez dut orain Israeli buruz gehiago hitz egin nahi, ze Israeli buruz gure artean nahikoa entzun izan da, nahiz eta ez modu honetan, baina beste batzuetan bai. Greziari buruz pizka bat hitz egin nahi nuke, ze uste dut, batez ere Greziatik datorkigula mendebalean daukagun nazioaren konzeptu zibila edo, nolabet esateko, ez Elizaren bitartez zabaldu dena. Eta Elizak, erlijioak orain ahaztuta, mendebaleko kulturan izugarrizko importantzia izan du, hori ez da ahaztu behar inoiz. Unibertsitateak, Frantziako irautzara arte, unibertsitateak denak Elizarenak izan dira. Eta ez zeuden derrigor Elizaren zerbitzuan, baizik erregearen zerbitzuan, baina izan Elizarenak ziren eta beraz Eliz kultura bat zabaltzen zuten, eta Espainia edo Frantzia Elizaren produktuak dira, ez da ahaztu behar hori. Eta horregatik daukate baita ere, daukaten batasunaren konzeptua. Herrialde protestante egiz bezala, ba, Alemanian edo baita Norteamerikan ere, federalismoa, eta askoz posibleago dira, edo orain ere inglesak eta eskozesak hobeto ulertzen dira, katalanak eta
eta madrilarrak baino, esate baterako. Beraz, batasun nazionalaren konzeptua katolikoa da, lurralde hauetan, eta horrek problema asko sortzen du. Hori parentesi bat besterik ez zuen izan nahi. Bueno, gure nazioaren konzeptua akademian edo erabiltzen dena, Greziatik daukaguna da, eta nik behin da berriro aipatu izan dut, baina garatu oso gutxi egin izan dut. Gaur pizka bat egingo dut, ala ere, eta da. Herodotorekin hasiko gera, beti bezala, kasi berarekin geratuko gera. Bigarren Mediar gerrakoan, Mediarren gerrak edo Persiarren gerrak, esaten zaienak, bigarrenekoan, bosgarren mendean beraz, Kristo aurretik, Armada Persiar erraldoi batek erasotzen dio Greziari, Heladeri. Bueno, ni Grezia esango dut, baina orduko Grezia da, Grezia esan lurralde txiki-txiki bat. Suiza zer da? Suiza da estatu bat, ez da? Suiza da hango lurralderik edo kantoirik txikiena. Zubitzi. Baina horrek eman dio izena lurralde guztiari, eta bueno, Grezian gauza berdintzua gelditu da. Beraz, Helade edo Grezia eraso zuen Persiar armadak, eta Argos hiriak, turista bezala ibili baldin bazerate ikusiko zenuten, ze Mikene edo Misena zen ondoan dago, eta Greziar hiri guztiak elkartu ziren Persiarren kontra, eta Argos, oso aberatza, etzen elkartu. Berak esan zuen, berak nahi zuela neutrala geratu. Eta Herodotok kontatzen du, geroago esplikazioak eman behar zituzten, klaro, ze Greziarrek irabazi zuten, eta orain justifikatu egin behar zuk, nola ez duzu parte hartu. Eta kontatzen du Herodotok, zer zezek irakurri egingo dizuet. Heladeren aurkako kanpainari hasiera eman aurretik, heraldo bat bidali omen zuela Argosera, eta honako hauxe esan omen zuen bertara iristean, Persiarrak esaten du. Argos tarrok, Zerzez erregeak mezu hau igortzen dizue. Gure ustez, aitatzat Perseo eta amatzat Andromeda dituen Perses da gure Persiarrun arbasoa. Horren arabera, zuen ondorengoak ginateke, eta beraz, ez da arrazoizkoa gu geure arbasoen kontra gerrara joatea. Ez da zuek ere, beste batzuei laguntzearen gure etsai bilakatzea. Zuek neutral mantentzea da arrazoizkoena. Hiri greko guztiek edukitzen zuten mito bat, bere fundatzailea zein zen, eta abar, eta Argos hiriko, Argos Misena, Mikene, hiriko errege mitiko bat Perseo zan hain zuzen. Eta itzekin joko eginez, Persiarrek deklaratzen dituzte orain beren buruak, Perseo Argostarraren aurrak. Eta beraz, ezin duzue zuen aurren kontragerra egin. Bueno, ipuia oso interesantea da, eta interesantea da, Herodotok nola kontatzen duen ere. Ze, bereagase kontatzen duena da, berak ez duela asko sinisten esplikazio hau, ze aurreko urteetan Argos eta Esparta elkarrekin gerran oso gogorri biliak ziren, eta Espartak txikituta utzi zuen Argos, eta, klaro, orain, Espartarekin batera Persiarren kontra gerrara joateko bat ere gogorik etzeukatela. Eta beraz, Herodotok egiten du eta oso bitxia da. Bueno, Herodoto ebile da mundurik ara esaten dugu zehagaman, bastarrak aurrera baita ere esaten dugu toki guzietan ebile da informazioak biltzen. Eta hori, informazio hori Argosen berak jaso du. Baina bitxiena da, gero, berak gehitzen duela, dena dela, ezin dut baieztatu ziurtasun osoz Zerzezek Argosera heraldorik bidali zuen halako mezuarekin. Nik batzuek eta beste kontatzen dutena azaldu beharra badaukat ere, horrek ez du esan nahi hori guzti hori hitzez hitz sinestu beharra daukadanik. Alegia, ez du sinesten. Zeren bada esaten duenik Argostarrak eurak izan zirela Persiarren gana laguntza ezke juzutenak Heladeri erasotzeko. Izan ere, Lazadimoniarren, Espartarren eskutik jasandako ondamendia jasan ondoren, edo zertarako prest zeudekeelako egoera hura gainditzearen.
Ipuia zergatik da interesgarria? Ba, esan nahi duelako greziarrek pentsatzen zutela, berak familia bat zirela, eta familiaren barruan, borrokak asko egoten dira, familietan ere, orain ere bai, baina hirugarren batek erasotzen badu, beti hirugarrenaren kontra joan behar da. Eta beraz greziarrek ezin zuten persiarekin kolaboratu, beste greziarren kontra, hori antinazionala zen, nazio grekoaren kontrarioa zen. Ipuia interesantea da, hain zuzen, nazioaren konzeptua, familiaren konzeptuarekin lotua ikusten delako hemen. Gaur egun nazioa zer den modu askotara ulertu liteke, greziarekin kontrastea eginez, esan nahi dut. Eta batez ere oso modu askotan edo diferentetan eta kontrarioetan ere ulertu liteke estatuek bitartean intervenitu dutelako eta nazioaren konzeptuari erabilera interesatuak ematen hasi direlako. Eta gaur nazioa hitz egiten dugunean, berales itzuliko naiz grekoen gana, ba, nazioa hitz egiten dugunean gaur bereizketak egiten hasi dira estatua eta nazioa, nazio kulturala eta nazio politikoa, hori eztabaidan dago berriro. Neri loreak pasadizkidan materialen arabera ikusten dudan ez behintzet. Eta ni horren oso kritikoa naiz, beraz ez dakit sarrera gisa balioko duen honek, baina nik berezkuntza horien kritikoa naiz. Eta batez ere da, nazio kulturala eta nazio politikoa kontrajarri egiten baldin badira, ba, iruditzen zait falsifikazio bat dela. Hori ulertzen da esate baterako Frantziak interesan handia hori eukitzea, berezkuntza horretan, batez ere Alsazia eztabaidan zegoenean, ze esan zezaketen Alsazia nazio kultural alemana da, baina nazio politiko frantsesa da, eta beraz kontrajarrita aurkitzen dira, kulturala eta politikoa horrela ulertzen baldin bada behintzat, hori falsifikazio bat besterik ez da, eta oso interesatua estatuaren aldetik. Batzutan, diferentziazio horren alde, oraindik Maineke alemana aipatzen da, eta nik oso ondo ulertzen dut, frantsesek beren ideiaren alde autore importante aleman bat aipatzea interesantea dela, baina beste falsifikazio bat da, ze Mainekek diferentzia hori egiten du, nazio kulturala eta politikoa, baina inola ere ez esandako zentzu horretan, baizik periodizazio baten barruan, nazio bat kulturala da momentu batean, eta beste momentu batean izan liteke politikoa ere hori bera beste esan nahi batean, eta hori kasurik garbiena Alemania da, ezta? Alemania non dago? Nik uste dut, Italiako iparraldean, ezta? Tirol aldean edo Zuritzen, edo, ez? Alemania kapital Zuritz, ezta? Nazio Alemanian, bai. Estatu Alemanian, ez. Beraz, nazio politikoa, gaur Alemania esaten duguna, kapital Berlin. Baina, nazio kulturala, kapital, ez dakit, Innsbruck, edo ez dakit zer izango da. Baina, diferentziazioa hori oso garbia dago, eta Mainek erengan zentzu hori dauka, eta ez Renanek eman izan ziona. Baina, nazio klasikoa, eta beti ulertu izan dena, orain, batez ere espainolez eta frantsesez, berriro parentesi artean, Errusiak zergatik interbenitzen du Ukrainiako gerran hainbeste, gerra edo, ez da genuela esan behar, Ukrainiako arazoetan hainbeste, eta zergatik hartu du Krimea beretzat, eta guzti hori. Ba, eslavieraz ere nazioaren konzeptua euskeraz daukagun bera delako, nazio errusiarreko ukraniarrak direlako, beraientzat Krimeako hoiek, eta Donetsk hoiek, eta bar, beraz nazioa, hizkuntza eta berdintzen dituzte baita ere. Frantsesek eta espainolek nahi ez dutena, inola ere. Bueno, beraz berriro itzuliz, nazio klasikoa zer da? Nazio grekoa, esate baterako.
Gerra prestatzen ari zirenean, persiarrak erasotzen zutelako, Espartatik mandatari bat bidali dute Atenasera galdetuz, hei, zuek zer egin behar dezute, elkartu gurekin eta persiarren kontra joan, ala zuek etxean gelditu eta neutralak eratu argostarrak bezala. Eta Atenastarrek erantzuten dute, peraiek beste grekoekin batera gerrara joango direla eta ematen duten arrazoietako bat da, izan ere, hortxe dago heleniar guztion kidetasuna arrazaz eta hizkuntzaz, eta hortxe dago amankomunean ditugun santutegiak eta jainkoei sakrifizioak, eta baita antzeko usadio eta oiturak ere. Hori da, nik dakidala, nazioaren daukagun lehenengo definizioa. Beraz, berriro irakurriko dut, ze bosgarren mendean Kristo aurretik, ja, emanda dago. Hortxe dago heleniar guztion kidetasuna arrazaz. Gero iturriko naiz arrazaren kontu honetara. Eta hizkuntzaz. Eta hortxe dago amankomunean ditugun santutegiak eta jainkoei sakrifizioak. Erlijio grekoa pizka bat gogoratzen baduzue, ba, esan nahi du kultura grekoa. Ze tragedia grekoa eta Sofokles eta nahi duzuen denak. Jainkoen mituekin, santutegiekin, beraz, kultura grekoa, esaten denean, erlijio grekoa, kultura grekoa, ulertu behar da. Eta templo grekoak dira, beren biltoki grekoak, baita, beraz, kultura. Eta baita, antzeko usadioak eta oiturak ere. Oiturak eta usadioak, euskeraz ere, bereizten zen hobeto gaur egiten dana baino, ze usadioak bazeukan nolabait legearen balioa. Bide hau, nire baserriaren aurretik pasatzen den, bide hau usadioaren poderioan erabilera publikokoa da, nahiz eta nire lurretatik pasatzen den. Eta oiturak, dira, ba ermitetan egiten diren festak, eta hor elkarre ezagutzea, eta zenargaiak hor egiten dira, eta apustuak, oiturak dira, gauza horiek. Bueno, beraz, definizioa hori izango litzateke eta orain, ezaugarriak dira beraz, arraza eta hizkuntza amankomuna, eta polita da, arraza eta hizkuntza beti batera aipatzen dira, eta beraz batak bestea esplikatu nahi duela ematen du, bigarren kultura berdina dute, usadioak edo legeak, eta ekandu edo ohitura berak dituzte. Definizio hau nahi badezute, horrela hitzez hitz hartuta, nazio kulturalaren definizioa da. Baina testu inguru hartzen balin bada, nazio politikoarena ere bai. Ze esaten du, iake hau dena berdina daukagun, elkarrekin joango gera gerrara eta bizia emateraino prest gaude. Ba, politikoagoa eta militarragoa ez dago izaterik. Beraz, nazioaren definizio kultural hori testu inguru oso politikoan dago eman da, eta bere esan nahia garbi dago baita ere. Esan nahi dudana da, ez dago inola ere nazio kulturalaren eta nazio politikoaren artean ez dago oposizio horik jatorrian. Behar bada Euskal Herrian gaur, bai, baina gero etorriko naiz horretara. Baina jatorrian ez dago. Eta guk arazo bat baldin badaukagu, bilatu egin beharko da, zergatik. Nazio kulturala beti da nolabait politikoa, eta kasu batzuetan, gurean adibidez, bereziki politikoa bihurtzen da. Nazioa, nazio grekoa, horrela definituta, definitzen du nazioa aurridetasuna bezala. Eta aurrideak kulturalki bezala politikoki lotzen dituena da heleniartasuna, naziotasuna. Pizka bat hau gehiago desarrollatzeko, garantzeko da, nazioa da lehenengo komunitate linguistikoa da. Gero etorriko naiz, zerk egiten gaitu euskaldun galderara, zerk egiten du greko bat, heleniar bat, ba hizkuntzak. Grekoek beren diferentzia arraziala edo hizkuntzazkoa edo beren familia batasuna hizkuntzan ikusten dute. Eta hizkuntza hartzen dute edo daukate beren ezaugarri nagusia bezala. Eta hori Herodoto irakurriz testu askotan ikusten da. Badakizute, edo batzuk bai eta beste batzuek ez, beraz, esan egingo dut,
Gaurkoak ez, berriro egon dira inmigrazio gehiago, batez ere eslaviarra. Bueno, Grezia klasikoa, ezagutzen duguna historiatik, inmigrazio, hamaika, hamabi mendeetako inmigrazio herriek, indogermaniarrek egin dute. Eta Greziara iritsi denean han bizi ziren beste batzu. Eta horiek pre-indo-europarrak edo indogermaniarrak ziren, pelasgoak edo pelasgiarrak esaten zirenak ziren. Herodotok esaten du, pelasgoak hizkuntza barbaroa mintzatzen ziren. Alega, ez ziren grekoz mintzatzen, aurretik etorriak ziren, bazeukaten hizkuntza bat, euskeraren antzera, pre-indo-europarra zena. Kasu batzuetan, inbaditzaile orain grekoak deituko ditugu denak, inbaditzaile grekoek pelasgoak minperatu eta esklabotu egin dituzte, Espartaren kasua da, oso ongi ezagutzen da. Beste doki batzuetan, itxasoz beste aldera espulsatu iraitzi egin dituzte. Lemos irla, geroago gertuko da, pelasgoarra da, naiz eta Grezian egon. Baina populazioa pelasgoarrak izaten jarraitzen du eta pelasgieraz hitz egiten. Baina Atikan esate baterako eta Atenasen etorkinak eta bertakoak nahaztu egin dira eta elkar bizitzera moldatu egin dira eta gizarte berri bat sortu dute eta kultura berri bat sortu dute. Hau da, alde batetik heleniarrek, inbaditzaileek, inmigranteek, pelasgoen mito, kultu, konzeptu eta toponimoak hartu dituzte, hizkuntzan ere elementu pila bat hartu dute, kultura eskaseagoa daukatelako bertakoek baino, pelasgoak gorago zeuden kulturaz inmigrante greko barbaro hauek baino, ze basatiak eta armatuak ziren, baino kultura gutxikoak, baino botereak inmigrante hauek zeukaten, eta beraz gertatu da, inmigrante barbaroek zapalduen edo konkistatuen kultura hartu dutela, baina alderantziz inposatu diete beren hizkuntza eta heleni hartu egin dituzte. Eta beraz, nazio heleniarra esaten dena, melting pot bat da, nazio diferenteen nahasketa bat, non boterea zuenak aspiratuen kultura hartu eta garatu duen, guk kultura heleniarra handia bezala goratzen eta miresten dugun hori, hain zuzen, konkistatuen kulturaren garapena zen, eta alderantziz, konkistatu hauek heleni hartuz joan dira botererek ez daukatelako. Beraz, botereak egin du nazio heleniarra, eta kultura heleniarra hartu, besteei kenduz egin du baita ere. Eta hor dago hitz bat, etnos, ja, behin eta berriro agertzen dena, komplikazio asko sortzen duena nola itzuli behar den. Batzuk itzultzen dute, itzulpen klasikoak hartzen badira, 19. mendekoak sistematiko arrasa itzultzen dute. Bai inglesez, bai frantsesez. Euskerazkoak ere ez dakiz zergatik hoien modeloa jarraitu du eta arrasa itzuli du euskerara Herodotoren itzultzaileak. Gaur gehiago itzultzen da jendea, herria eta horlako terminoetan. Baina problema ez dago Grezian, problema dago bitartean arrazarik ukeman diogun esan nahi biologiko oso konkretoa. Ze lehenago ez zeukan esentido hain biologikoa ere. Arraza, testu frantzes zahar samarrak irakurtzen direnean beti agertzen da ba, erregearen arrazatik familia esan nahi du, arrazak. Beste gabe, ze errege familia diferenteak daude, eta orduan arraza bat dago, beste arraza bat dago, eta frantzesez ere horrela idatzita daude, 17., 16. mendeko testoak. Bueno, Grezian, barkatu, Herodotoren frasean, da, Atikako herria, pelasgiarra izanik, herria edo, ez tegit, nazioa edo, esan behar da, pelasgiarra jende hori, pelasgiarra izanik, Atenasen, heleni hartzearekin batera hizkuntza aldatu zuen. Beraz bere hizkuntza utzi egin zuen. Eta nazio pelasgoa izatetik, nazio etnos heleniarra izatera pasatzen.
Beraz, hizkuntzarekin pasatzen da nazio batetik bestera, eta arraza batetik bestera, grekoentzat. Hori ez da kasu bakarra izan, Herodoto norbait animatzen bada irakurtzera, nahiko testu aspergarria egiten da eta luzea, baina oso interesantea da, oso, osea, ardura ez irakurtzen bada material asko ematen du. Eta beste pasarte batean esaten du, heleniarrak etorri zirenean gutxi ziren eta armatuak, baina herri bezala ahulak ziren oraindik, baina pelazkiarrekin herri arrotz, pelazgiarrak eta beste herri arrotz asko atxiki zaizkionean, herri multzo ahundu bat izatera nio ugalduta. Eta gaur, helade, herri ahundu bat da, baina da, nahaz herri bat, nola baita izateko. Bueno, ontan insistitzen dut, esaten dudelako hain zuzen, nahaztuz odol berekoak bihurtu zirela. Beraz, odolaren konzeptua ere ez da guk daukaguna. Baina, oraindik, odola askotan euskeraz ere, euskeraz bakarrik hitz egiten duten gutxietan, odolak askotan familia esan nahi du. Baina, familia tradizioa esan nahi du, besterik ez. Gure odolekoa da hori, odolak deitzen du, familiak deitzen du, askotan. Azkenean gaizu zaudenean eta bakarrik zaudenean odolak zaintzen zaitu, alegia, anaiarrebek, edo ilobek. Horrelako esaldiak entzuten dira normal euskaldunen artean. Bueno, baina nire interesatzen zitzaidana da. Nazioa zer da? Odol berekoa izatea. Familia grekokoa izatea. Eta zer da odol berekoa izatea? Hizkuntza berekoa izatea. Grezia. Bueno, bigarren puntua. Nazioa da komunitate naturala, pre-politikoa. Arraza berdintasuna irakurtzen degunean, odol berekotasuna irakurtzen dugunean homainos agertzen da, ahidetasuna edo hipotesi batean arbaso berdinen gandiko etorkia esan nahi da, eta honekin zer esan nahi da, ze espreski esaten ari gara ez direla arbaso berdinen gandikoak, ez da? Baina hala ere, mitoak arbaso berdinen aur bezala esplikatuko ditu. Zer da horrekin esan nahi dena? Ba, gure ahaidetasuna, greko guztiena, nazio grekoa, ez dela poetikoa edo horrelako gauza bat, bezik idetasun erreala dela eta benetan, benezkoa dela eta horrela hartu behar dela. Diferentzia naturala dela, hain radikalki sartua dago grekoen buruan, ze, bueno, izkribu hipokratikoetan ere badaude testu gehiago, politak dira, eta insistitzen du medizinan ere gaixotasun asiarrak eta gaixotasun grekoak diferentziak direla, grekoak diferenteak direla asiarrengatik. Baina nik uste pasarterik importanteena Aristotelesek daukana dela. Ezta? Greziak heladek aur libreak sortzen ditu. Eta greko bat esklabo egotea antinaturala da. Baina alderantziz, Asiak edo iparaldeak ere sortzen dituen aurrak, umeak, esklabotzarako egokiak dira, esklabotzarako jaioak dira. Ez dira kapaz bere buruaren jabe izateko eta abar. Beraz, esklaboa izatea naturala zen, Aristoteles batentzat, eta hori, en fin, deigarria da, Aristotelesen teoria politikoa bestela gaur arte balio duen teoria bat delako eta abar. Azkeneko puntutxoa edo esateko, nazioak beti pluralak dira. Bai jatorriz, ez dago arrasa garbirik edo, hemen ere erabili izan diren tontokeria batzuk dira, ezta? Nazio denak dira nahasiak, eta hizkuntza denak dira nahasiak. Batzutan euskarari burla egiteko hain zuzen, erabili izan da, zenbait terminologia daukane latinetik eta ez dakit frantsesetik edo oksitanotik edo kaskoinetik hartua eta bar, hori beti horrela izan da. Eta azkeneko anekdotatxo bat kontatzeko, Ampuria zen ez dakit egon zeraten, Katalunian, dago, ba, Estrabonen testu batean agertzen da, grekoak etorri zirenean eta han kolonia bat sortu zutenean, berehala inguratu ziren bertako katalanak. Baina orduan ez zuten nahaztu nahi eta egin zuten murru bat erditik, alde batean bizi ziren grekoak eta beste aldean bizi ziren katalanak, indigenak.
bere alase aspertu ziren, kendu zuten burrua, bere alase nahaztu ziren, eta batu ziren, eta nazio bat izan ziren, heleniarra. Ze boterea zeinek zeukan. Ba, botereak erabakitzen du, besteak zer naziokoa bihurtuko den. Historia berdin-berdinak kontatzen ditu, zirene fundatzen dutenean, Ipar Afrikan, lehen-lehenengo kolonia hori izan zen, eta badauka kuriosidade bat, eta da, gizonak grekoak ziren, kolonoak, eta emakumeak denak zirenaitarrak ziren. Eta esaten du, eta emakumeek etxuten behikirik eta zerrikirik jaten. Behia sakratua zen, eta zerria madarikatua zen, beraz etxuten jaten. Grekoak asko harritzen ziren, baina errespetatzen zuten. Ez zuen asko iraun, nazio bakarra bihurtu ziren, eta denak dana jaten zuten. Bueno, esan nahi du bakarrik parte bakoitzak bere tradizioak gordetzen zituen, nahazten ziren eta nazio bat osatzen zuten. Eta Euskal Herria ere hori ze behera da. Batez ere kontuan hartzen bada Euskal Herria emigrazio guztien tokia izan dela, ba pentsa gure arbasoen artean zenbait herritako jendea daukagun. Bueno, gure garaian oraindik euskaldun batek Alabarez, edo Forcada, edo Villasante, deitura baldin bazuen, eta jende, ba, eta batez ere Aranaguri kritikatzen bazuen, ba, dudagarriak bihurtzen ziren, edo sospetxosoak bihurtzen ziren. Beti susmatu dut nik neuk, Alvarezen ordez Petersen edo Smith deitu izan balira, eta katoliko zintzoak izan, eta Aranaguri errespetatu, etxutela sekula problemarik sortuko. Baina problemak sortzen zituzten, hain zuzen, ez Alvarez edo Villasante zirelako, baizik kritikoak zirelako. Begiratzen badegu euskal mitologian bertan, hain arro gaude eta hain aspaldikoa dela, zenbait elementu dagoen Mediterraneo guztian komuna dena edo herri primitibo guztietan haman komuna dena, ba, bueno, eta kristautasuna ez da oso inventu euskalduna, ez da? Gure kultura guztian zenbait elementu daukaguna asketaren produktua, ba, uste dut esan da gelditzen dela pluraltasuna, elementu nazional basikoetako bat da beti, bai pluraltasun kulturala, bai linguistikoa, bai raziala, bai nahi duzuten modu guztietakoa. Beraz, garai batean egun diren maniak eta gure garaian oraindik importanteak ziren garbiak izateko, hizkuntza garbia, arraza garbia, ez da gizortzia, 8 apelidos bazko irakurri dut modan da bidela, nonbait, bueno, horiek, en fin, txorakeriak dira goiti berainokoak eta beste ezerrez. Bueno, ez dut kontatuko baina norbaitek begiratu nahi baldin badu, Erromaren antikuitatez Roman liburuan dionena, Erromaren esplikazio berbera ematen da, berbera. Ez tekinik Herodotori kopiatuz egin duen edo zer, baina han ere herri diferentea juntatzen dira, hizkuntza diferentea, eta azkenean nazio erromatarra sortzen dutela kontatzen da. Bueno. Nola pentsatu gaur, beraz, euskal nazioa? Nazio klasikoa hori izan da, eta hori da, niretzat, oraindik ere. Eta nola pentsatu gaur euskal nazioa? Irakurriet, loreak pasatako testuetan eta hori, batzuen baiespena zuzenean dijoala, nazioa politikoa da. Eta ni hasiko naiz esaten, nazioa ez da politikoa. Bueno, ez da provokatzeagatik, baina gauza batzuk behar bada argitzen edo eztabaidatzen lagundu dezakeelako. Eta itzuliko naiz neure burua zuzentzera geroago. Nazioaren konzeptua zentzu politiko soilera erreduzitzea, uzkurtzea, gutxienez oso arriskutsua da. Eta batez ere, honela moduzko eskemak erabiltzen direnean, lehen aipatu ditudunak, ba, behiala euskal nazioa, zate bat ere, nazio kulturala zen, ernazimentuan edo hori, baina etzen nazio politikoa, zertarako zeuskaten foruak orduan. Eta gero bilakatu zen nazio politikoa, Aranaguirirekin, lehenago zer ziren, orduan. Baina zer ulertu behar da nazio politikoarekin versus nazio kulturala da. Bi adibide irakurriko dizuet, erakusteko edo ni nola nere, en fin, nere zerlekutik altxarazten nauten
horrelako testu bat irakurtzea, naiz eta jakin, zer adierazen nahiko luketen, bi testu irakurriko dizkizuet, bat da Rosa Diezena, eta bestea da Joseba Arregirena. Biek esan nahi dutena da, nazioa edo politikoa da, edo ez du ezertarako balio. Si no fuera trágica, la cosa sería cómica, Rosa Diez. Pero ez trágico, que, bueno, fitxak hartzen ditut, baina beti ez ondo, eta ez dakit nondik hartuta daukadan. Hau, esan nahi, noizkoa dan, ez dakit. Baina testu ingurua da, Katalunia ez nazion o no ez nazion, ez da baita horretan esan zuen, beraz, ez da oso zaila, norbait interesatu da egonez, kero aurkitzeko ez du oso zaila izan behar, ez da oso zaharra. Si no fuera trágica, la cosa sería cómica, pero es trágico que el presidente de un gobierno, Felipe González, no sepa a estas alturas que no hay más nación política, que no hay más nación política que la nación jurídica. Beraz, ari gara erreduzioetan, nazioa politikoa da, eta politikoa juridikoa da. Que es la ley la que hace la nación, no el sentimiento identitario, ni la lengua, ni el folclore, ni los atavismos históricos más o menos consistentes o inventados. No sirve para, bueno, esta que merezi duen irakurtzen jarraitzea, antológicoa da, tenia. No nos interesa ninguna nación sentimental, solo nos interesa la nación democrática española de ciudadanos libres e iguales, cuyos derechos define y ampara nuestra Constitución. Y nos interesa la unidad de la nación española para garantizar esos derechos. Eso, y no otra cosa, es lo que queremos defender cuando exclamamos «¡Viva la Constitución!». Eso, y no otra cosa, es lo que defendemos cuando también nosotros exclamamos «¡Viva España!». Bigarren testua Joseba Arregirena da, eta testu ingurua berriz ere nazionalista katalan eta euskaldunei buruz hitz egiten ari dela da. La única manera de construir nación, sin romper la sociedad, nación-sociedad, es creer en una nación de ciudadanos y no de hablantes de una lengua, pertenecientes a una cultura o seguidores de un mismo sentimiento, etc. Ser ciudadano no exige, eta hau egia da, ser ciudadano no exige ningún sentimiento de pertenencia y llevado al extremo no exige ni siquiera compartir una lengua. Beraz, bietan, nazioa, si se quiere construir una nación sin romper la sociedad, beraz, nazioa hizkuntzatik eta reduzitzen da beti elementu juridiko, politiko horretara. Nik badakit hitz berdinekin askotan ez direla asmo berdinak adierazten, baina nazioa fenomeno politikoa da, irakurtzen edanean, nik izango nuke behar beda hori, beste modu batera hobeto formulatu liteke, edo oso prudentea da horrelako lagunekin hitz egitea, beren terminologian hitz egitea, ez dakit, bueno. Hiritarrak denok gara. Eta ez geuk, geure buruak ala deklaratu ditugulako, ez bada norbaitek alakoak deklaratu gaituelako. Hiritarrak deklaratuak izan gera, naziokoak ez gara izan deklaratuak, jaio egin gera, nazio batean. Inork hiritar deklaran indezen baino lehenago, nazio pertsona bat ba nintzen, pertsona gisa herritarra nintzen, herritar gisa harreman sare bateko kide nintzen, alegia odol bereko guztien kide nintzen, Herodotorekin esateko. Eta beraz, banuen lagun arte bat, kultura bat, amankomuna beste batzuekin, hizkuntza bat, labur, euskalduna nintzen, herritarra izan baino lehen. Eta gero etorri da, norbaitek hiritar deklaran indezakela, eta hain zuzen etorri da, hiritar deklaratu nahu, nire herritar izatea ezabatuz. Herritarra versus hiritarra. Hiritarrak ukatu egiten du herritarra. Eta hirugarren, behar bada jende batek hiritar libre gisa hain zuzen, ezabatu egin nahi lukeena da gaurko bere hiritartasuna, eta beste hiritartasun bat lortu, hain zuzen bere herritartasuna salbatzeko. Aldrebe xamarra etorri da. Zenbait hiritarre, ni hiritar espainola ez barkatu, ni ez, zuek bai. Hiritar espainola zarete, dena,
Hiritar Espainiol, gaurko hiritar espainiol zenbaitek behar bada nahiago du bere hiritartasuna ezabatu, bere herritartasuna euskalduna salbatzeko eta horrela beste hiritartasun bat lortzeko. Oso ondo ulertzen da, eskerrik asko. Bueno, hiritarkeriaz, hemen baino hobeto hitz egingo dizue, Julen Goikoetxeak oso testu politak irakurrita, barkatu idatzita dauzkalako gauza horietaz. Bueno, nik zergatik insistitzen dudan hainbeste, hain zuzen, nazioa lehenik fenomeno naturala dela. Ba, hain zuzen honegatik, politikoa, nazioa politiko bezala definitzen baldin badegu, aurkitzen gera nahi eta ez, Leviatan edo estatuari entregatuta, bezala gelditzen gera, lehenengo, edo horri zuzenean aurre egin beharrean behintzat. Eta hori arriskutsua da ikaragarri, geroago behar bada itzuliko naiz berriro, hori arriskutsua da, eta hain arriskutsua da, ze azkenean demokraziak berak ez dira koherenteak, eta orduan asmatu dituzte giza eskubide natural batzuk, estatua bera baino lehenagokoak izango liratekenak eta beraz hiritarra baino lehenagokoak izango liratekenak eta hiritarrari aitortu egin behar zaizkionak naturalak bezala, ez politikoak bezala. Beraz badago, giza eskubide naturalen deklarazioaren filosofia munduko gozarik bitxienetako bat da, bueno, hori ere laburtzeko. Badauzkagu denok giza eskubide natural batzuk, zeintzuk, estatuak deklaratzen dituenak. Beraz ez dira naturalak, bezik estatuak deklaratuak. Baina estatuak deklaratzen du ez direla estatuarenak, bezik lehenagokoak. Beraz, estatuak berak nolabait salbatu behar du bere burua, eta paradoxa bitxi horretan sartzen da edo erortzen da. Bueno, gaur zer esan genezaioke komunitate naturala, prepolitikoa edo? Bueno, modernitatean sartu oraindik Frantziako irautza arte Rousseau eta Montesquieu aipatzen ditut, ez dizkizuet irakurriko, salto egingo dut. Grekoen konzeptu berarekin sartzen gera. Rousseaurentzat eta Montesquieu, Montesquieu da, ditxo de paso, Volksgeist edo herriaren gogo edo espiritu del pueblo, konzeptu horren autore importanteena frantsesa da, ez dira alemanak, hori Montesquieu da horren autore importanteena, eta hain zuzen V alemana F bezala irakurtzen da, Volksgeist, hori da Montesquieu nolabait itzultzeko Hegelek asmatu duen hitza da, hain zuzen. Baina, el espíritu del pueblo hori frantzesa, ez da frantzesa ere, italianoek lehenago erabili zuten, baina berdin dio, hori hortaraz liburu oso bat daukazute uda partean irakurtzeko, ondartzan, por ejemplo. Baina, bitartean, modernitatean sartu beraz egin gera, nazioaren konzeptu klasikoarekin, grekoen handik hartu dute ernazimentuko autoreek, bueno, lehenago nahi baldin badezute erdi arukoek, Ernazimentukoek batez ere, horrekin jarraitu dute gero lehenengo ilustratuek, Montesquieu da Rousseau eta, berri, eta horrekin sartzen gera. Eta estatua absolutista bihurtu ala eta geroz eta gehiago gizartearen gainean intervenitu ala, nazioaren jabe eta nagusi bihurtuz joan da. Beraz, estatuak nazioaren gainean izan duen sarbide horren bidez nahaztu da erabat nazioaren konzeptua, hainbateraino ze gaur nazio hitzarekin estatua bera ulertzen den, gehien bat. Eta Frantziak bere burua Logron nazio deklaratu zuen, nazioa handia da eta abar. Eta alderantziz, honek ondorio tragiko bat eduki du estaturik gabe gelditu diren nazioentzat, Euskal Herria esate baterako, baina baita ere Eskozia, edo baita ere lurralde katalanak, edo Gales, edo momentu bateraino Txekoslovakia, Alemaniaren, Austriaren menpe, eta abar, bueno, estaturik gabe gelditu diren nazioak joan dira bere nortasuna galduz, mugak ere galduz, diluituz, karakter nazionala edo espiritu nazionala esaten zen hori lurmendu,
mendikoek badakigu zer da, besteek ez, lurrundu da, lurra kentzen di joanean, lurra, edurra, hori nahasketa hori da, ez lurra da, ez edurra da, eta, bueno, gure identitate nazionala lurrunduz, desfiguratuz joan zaigu, desitxuratuz, eta alderantziz, estatuak inkarnatzen dituen nazioak, naiz txikiak izan, hasieran, zate baterako Frantzian, txikiak izan, nagusituz joan dira, aberastuz joan dira, estatuaren babespean, edo adigurian, eta azkenean, beraiek nagusitu dira nazioa bezala. Eta beste guziak, bretoinak, iparaldekoak, euskaldunak, oksitanoak, inkluso Alsazian, denbora gutxian lortu dute alemanera ezabatzea. Egun urte baino gutxiagoan ezabatu dute, praktikamente. Eta beraz, nazioa gaur etorri gera ulertzera politiko-administratiboki estatuarekin koinziditzen duen hori. Eta Euskal Herrian esate baterako, gure era etorrita, estaturik gabe politiko-administratiboki bi estaturen artean banatuta, eta berriro bi aldetan erkidegoan eta Nafarroan berriro banatuta, kulturalki ere geure kalamidaderako irautzak eta karristadeek eta industrializazioak eta sekularpenak eta guzti hori txikituta, erabat undatuta, gu gara gaur nazio bat, naziorik ere ez garena. Gu gara komunitate nazio tradizional total desegina. Eta ez geure errurik gabe. Ez dugu jakin, ez botere bat, geure burua defendatuko zuena sortzen, eta ez dugu jakin modernitateari aurre egiten. Ze ez da dena Madrilik edo Paristik etorri zaigun kalamidadea. Geuk egin duguna ez da gutxi, eta hain zuzen ez dugulako jakin modernitatea asumitzen. Eta nahi izan dugu, nolabait, karlista den tragedia, hori da, nolabait, nahi izan dugu, salbatzerik etzegoen mundu bat salbatu. Eta bazegoen zergatik salbatu, baina evoluzionatuz eta transformatuz, bestela ez. Beraz, ez gara izan ginena, eta ez gara iritsi ezer berririk izatera. Eta hor gaude, Garibai hil zenean, Garibai ezagutzen duzu ez da historilaria, Felipe Bigarrenaren, bueno, kronista eta guzti hori. Hil zen, eta bere harima, jainkoak txekien zerura eraman, edo infernura bidali, edo zerrekin gizon hori, eta orduan gelditu zen, zintzilika, ez zerura eta ez infernura. Ba, Garibaiaren harima bezala gaudegu ere. Beraz, gaur zer izango litzateke gelditzen den ondar komunitate naturaleko ondar hori? Bueno, ba, hori ez da hain zuzen politikan bilatu behar. Gogoratzen dizuet, identitate grekoaren espresiorik nabarmenena eta indartzuena eta emankurrena nahi duzutena gaur arte nolabait berpiztu delako irautena, joko olimpikoak zirela. Eta han elkartzen ziren greko guztiak, eta joko olimpikoak atletikoak ziren, erlijiosoak ziren, kulturalak ziren, teatroa egiten zen, poesia egiten zen, Pindaro, eta abar, festa nazional batzuk ziren nolabait, non nazioak bere burua ospatzen zuen, celebratzen zuen. Harreman diplomatikoak, komertzialak, denetikoak egiten ziren, eta beraz gaur ere euskal nazio ondarraren bizitza naturala, segurazko, ba ez dakite, orain tontokeria bat esatera nola baino, igual mendizaleen artean aurkitzen da gehiago politikan baino, edo ez dakit, bueno. Ez dakit, dena dela, antolatzen dituztenei aberri egunak eta garai batean lore jokoak egin ziren Euskal Herrian 19. mendearen bukaeran eta 20.aren hasieran Unamuren hitzaldi famatua horrelako lore joko batetan botatzen eta bar. Bueno, hori gaur segurazko zentzu handirik ez lukeen gauza bat da, baina aberri egunak eta euskal futbolarien egunak eta korrikak eta bertsolarien txapelketak eta amaiurren oroitegunak, Nafarroaren eguna, edo nik uste dut olakoek importantzia festak, nolabait esan, alaitasun pizka batekin, importantzia handia daukatela birreskuratzen joateko nolabait nazio naturala. Ez ideologizatu egia, ez naturala, besterik gabe. Eta zentragaitezen orain hizkuntzan,
nazio naturalaren ezaugarri naturala bezala. Eta da, Humboldtek kontatzen du anekdota bat. Humboldtek buruz ere, ba, Humboldtek euskara ikasi zuen, euskara ezagutzen duzu guzti hori, eta hizkuntzaren filosofo importanteetako bat da. Eta euskaldunei buruz, liburu bat Dibazken oso importantea dauka. Hain zuzen, berak nolabait internazionalki ezagutzera eman gintuelako, eta modu izugarri maitagarrian bere emazteari idazten dio, hau Euskal Herrian egon zen, eta euria austerik etzion egin, baina hala ere gustatu egin zitzaion, ez dakit, eta idazten dio, hau jainkozko lurralde bat da. Idazten zion, parentesi artean baita ere kontrastea egiten du, hemen gaua pasatzen zuen, ba, pentsioetan eta baserrietan, eta hori eta idazten dio, nik ezagutu dudan lurralderik, ez hau emazteak idazten du, barkatu, emazteak idazten du, hemen ibili zenean. Lurralderik garbiena da, Suiza baino garbiagoa, zerbait aldatu da, bitartean. Eta kontrastea egiten du, Gaztela zikina da goitik bera. Emaztearen gutun bateko testua da. Bueno, Humboldtek anekdota kontatzen du, bera, beste anekdota bat nik ere. Nik ere presentatu nuen kursillo bat emateko aukera, Euskal Herriko Unibertsitate Espainolean, udako partean, Humboldti buruz, kongresillo bat egitekoa. Eta erantzun zidaten, horrela zidaten erantzun, baina gero batek kontatu zidan, atzera bota zutela, eta programa eginda neukan, Alemaniako espezialistarik onenak ere ekartzeko, gero Espainiatik ere bai, eta etzegoen abertzale bat bakarra, neu izan ezik behintzat, kongres horretan parte hartzeko. Baztertu zuten, por zer demasiado radical, Humboldt, zan hori. Humboldt da liberalismo alemanaren patroia, gaur arte. Eta alderdi liberala da, hain zuzen, bera gehien promozionatzen duena, eta hain zuzen horregatik, egin zuen konstituzio bat Alemaniaren zan, gero atzera bota zutena liberalegia zelako. Eta orduan, bere ministeriotik kendu eta Londresera bidali zuten enbazadari bezala. Eta anekdota orain dator. Enbazadari zegoela, ba, juntatu ziren hango beste enbazadari eta diplomatiko eta merkatari, eta, bueno, zera, bilera handi batean, eta inglesez, evidentemente, hitz egiten. Eta entzun zuen bere atzean, azento alemana. Ez hizkuntza, oraindik ez zuen hizkuntza bereizten. Azento alemana entzun zuela, eta sekulako zirrara egin ziola, kontatzen du, berak. Hizkuntza bat, beste gauza bat zuen artean, musika bat da. Eta hori, vamos, notatzen zaigu, guri bere alaxe, edo erderaz, edo hitz egiten degunean, baina kon acento ez de gama, edo alemanez ere bai, eta, bueno, bai. Eta guk gelde artean ere, nik Berlinen gertatu zait, entzuten dut, Potsdamen hain zuzen, entzuten dut euskeraz, eta, bueno, ez da gizarra egiten dit. Hori denok egin dugun esperientzia bat da, ez da? Bueno, baina orain esan nuen esan, gure tragedia da hori Donostian ere gertatzen zaigula. Euskera zentzun, eta... Horrek usten da, zemate daño gauden benetan herri hautsi bat bihurtuta. Geure buruarekiko ere. Herririk euskaldunenetan ere, euskera naturala, ba, arriskuan dago, hain zuzen eskolatuak omen garenok, nahiko nahaztu eta izurratu egiten dagulako naturaltasun edo hori. Euskal komunitate tradizionala dena desintegratuz joan da, eta norbaitek, gazteak zeraten ez ikergai baten bila, igual sabien zaten, ba, zer ikertu ez baldin badak izute, nik proposatuko dizuet bigai. Bat da, baserria, hartu, baserria nola ikusi izan den autore batengan esate baterako, hori ziren euskaldunak, poema nazional bat badaukagu, inorkiztu irakurri, ez da? Ba, irakurtzuko gara. Bueno, norbaitek irakurri nahi badu, eta konparatu orain zer gertatu den garai bateko baserri Euskal Herria, eta nola kaletartu eta gero beste Euskal Herri bat gertatu den. Ez naiz ari defenditzen garai bateko Euskal Herri baserritara. Zaten ari naiz kaldu egin dugula, eta zer irabazi dugu?
Ez dugu konpentsatu, galdu pila, eta berdin gertatzen da erlijioarekin. Euskaldun fededun mugimenduak edo taldeak egin zuen Euskal Herriaren eta katolizismoaren berdinketa bat. Ez dut hori defendituko, baina merezi du aztertzea. Nola euskalduntasuna ulertzen zuten, eta guk erlijioarekin batera euskalduntasun tipo bat galdu dugun, eta ez dugu konpentsatu. Beraz, berriro, problema berero, berera gatoz, edo hori. Eta erlijioarenean esate baterako norbaitek aztertu nahi baldin badu, badaude Salvatore Michelena, aski ezaguna ez den autore bat, oso importantea, Euskal Herriaren, desegitearen, agoniaren literatura nik dakidala, sekula egin den onena berak egin du, Arantzazu Euskal Poema, harri-harria da, gero dauka horrekin batera, hemen publikatu ezin izan zuenako horrin jarraipena bizi nahi, eta ezin, hori da gure definizioa, Gandiagak emango duena, eta berriro beste anekdota batetara etorriz, Arantzazu badakizute erre egin zutela liberalek, ezta, Rodin Generalak Donostian kale bat dauka horregatik, oraindik. Arantzazuko konbentua erre egin zuen, zergatik. Ba, 19. mendeko karlistadetan Euskal Herriaren simbolo importanteenetako bat Arantzazu zelako. Eta Gernika simboloa zelako bombardatu duten bezala, ze errezen Arantzazu simboloa zelako. Eta simbolo nazionalen erreketaren fenomeno hori, ba ez da Espainian bakarrik, baina Espainian ere eman da, euskaldunekiko. Eta beraz, Arantzazuren erreketak badu bere literatura polita, eta balio simboliko bat dauka, eta horrek sortu duen literatura ere da aztertu dezakezuen gauzetako bat. Eta Euskal Herriko zukaldeetan kontatzen zen, alatukatzen zalako, Zumalakarrekik negarri egin omen zuela, esan ziotenean Arantzazu erre zutela. Eta segurazko bezurra da, baina polita. Eben trobatu. Zerk egiten gaitu euskaldun? Irakurri duzu ez da? Euskarak ez gaitu euskaldun egiten, baginak emakume egiten ez gaituen bezala, subalternitateak egiten gaitu euskaldun batetik eta emakume bestetik. Testuak provokatzailea izan nahi du eta provokatzen du, neu naiz adibide bat. Baina provokazioak zakurrak esnatu egin ditzake eta zakurra animatu ere bai oska egitera, arrisku hori dauka behintzat. Ze, bere alaze etortzen zaio irakurleari burura, zer subalternitatea dugu orain, diferentziak eta anizkoitasuna eta biltzen duen eta berdintzen duen esentzia platoniko berria. Euskaldunak eta emakumeak eta danak bilduta subalternitatean. Bueno, esentziaren joko hau artikuluak berak jolasten duen edo sugeritzen duen puntua da, eh? Beraz, subalternitateak aukera, beste hitz bat aukera zitekeen, ez da? Errazagoa, subalternitateak egiten bagaitu euskaldun eta egiten bagaitu emakume, ez dago diferentziarik emakume eta euskaldun izatearen artean? Bueno, evidentemente autontokeria bat da, ez da bai da horrela planteatzea, testuak horrela planteatzen duela, hala ere iruditzen zait, baina horrela hartzea tuntakeria bat da. Beraz, testuak ez du esan nahi testualki esaten duen gauza hori bera. Neri beraz, larriagoa iruditzen zait, testu bat provokatzailea izatea oso ondo iruditzen zait. Larriagoa iruditzen zait, erredukzionismo batzuk eragiten baldin baditu. Eta ni nola alergikoa naizen, erredukzionismoei, ba horrela reakzionatzen dut. Bueno, konplexuz beteak euskaldun guztiok gaudela, eta lotxatia garela, eta gure subalternitateak harimaren barrenero markatuak gaudela, edo eginak gaudela, nik uste denok aitortu beharko genukeela. Baina nik nik bintzat, euskaldun giza hori zebesterik ez naizela ez nuke onartuko. Nik euskaldun giza, ez subalterno giza. Nik euskaldun giza irakurtzen dut Lizardi. Eta Goetheren irakurlea ere banaiz, eta irakurle euskalduna naiz, alemanez irakurtzen dudanean ere.
nire euskaldunen, nire adiskide euskaldunen, adiskide euskaldunen ez, ez subalterno giza, eta nire andra lagun alemanaren lagun euskalduna naiz, naiz eta elkarrekin alemanez hitz egiten dugun. Beraz, ni naizen dena euskalduna naiz, eta kito. Eta zirkunstantzia guzietan euskalduna naiz, batzutan konare konplexuekin, beste batzutan konplexurik gabe. Baina testuan hain beste mailukatzen da, euskara edukitzea ez da euskaldun egiten gaituena, euskalduna ez da euskara duena, subalternitatearen biktima izatea da euskalduna egiten duena, oraingoz euskaldun egiten gaituena subalternitatea da. Eta gero, bat batean, artikulu horretan, nik nuk oso osorik txalo egingo neokeen arrazoi hau gehitzen da, irakurtzen dut berriro, kakotxe artekan dira, fraze denak hauek, euskaldun izatea, identitate kultural, sozial eta politikoa delako, eta ez da eratortzen gauza bat egin edo edukitzetik soilik euskara, begina, baizik eta praktika eta diskurtso kontrajarrien ondorioz sortzen diren ohitura material eta simboliko gatazkatsuetatik. Horri esaten zaio nortasuna. Ni ados. Baina nire galdera da, baiespen honek ezespen haiek eskatzen zituen. Erreduzionismoa da nazioa, edo beste edo zer gauza berdin da, nazioa edo nazioa arazoa bera baino oinarrizkoagoa suposatzen den beste zerbaitetara jeitxaraztea edo beheratzea. Zate baterako, biologia funtzean kimika da, esaldi hori badago, disparate bat da baino badago. Edo esatea, jainkoan sinestea, funtzean fetitxismoa besterik ez da. Pizka bat gehiago bada. Baina hauek dira redukzionismoak askotan metodologia batek maite izaten dituenak. Behar badan nire, mamuak ikusten hasianago, zahar guztiak ikusten dituzten bezala, beti mamuak. Baina nire belaunaldiak redukzionismo askotxo ikusi baitu eta uste dut gure herriak ere bai, eskuinekoak eta eskerreko erredukzionismoak, praktikan, ala teorian, ba, ni errezeloz erreakzionatzen dutenetako bat naiz, horrelako esaldien aurrean. Interes ekonomikoetara erredukzioak praktikamentzet asko ikusi ditugu. Euskal diferentzia kontzertu ekonomikoetan mamitzen da. Lehenago egon zen, aranago iriren garaian ere, egon ziren, kontzertu ekonomikoa inada de nazionalismoz. Naiz liberalak eta okerrez baldin banago, oraindik tradizio hori jarraitzen dute PP, Euskal Herrikoko PP-koek, hori jarraitzen dute, konziertoak bai, nazionalismorik ez, naziorik ere, ez da ere. Edo kontrako ikuspegitik, erredukzioak ekonomismora abertzaletasuna ez da eskualde aberatzenen, katalanen eta euskaldunen separatismo insolidarioa besterik. Eta behar bada horrelako erredukzio bat dago, orain esaten denean independentziaren aldeko kanpaina guztia egin behar da nazioaren arazoak kendu, hizkuntzaren arazoak kendu eta ongizatearen arrazoien aldetik. Erredukzionismo larri bat irautzaileek egiten zuten azan gure garaion, eta hori importantea zen, historiaren filosofia marxistatik. Nazioaren askapen borroka, historiako estadio burgesari zegokion, orain beste fase batean gaude, eta borrokak internazionalista izan behar du. Ikastolak sortzen ibiltzea, eta bar burgeskeriak dira, eta bar, eta bar. Eta abertzaletasunaren erredukzioa aranago iriren arrazismora, kazetaritza espainoleko konstantea da, aspaldidanik, eta euskarak egiten gaituela euskaldun esatea ere, arrazismo Zabindarraren variante bat dela, gure denporan batik baino gehiago idatzi zuen, bat okerrez banago Nafarra da, Javier Villanueva, hemen aipatzeko aukeratu dudana, eta konparte al 100% el euskarak egiten gaituela euskaldun esateak, konparte al 100% el exclusivismo y el esencialismo de la definición de Arana. Es esencialista porque entraña la noción de unas esencias inalterables al paso del tiempo e independientes de la voluntad humana,
la lengua y su espacio territorial, en las que reposa el ser vasco y que lo reproduce a su vez de generación en generación. Bide batez, esan da esencialismo eta esencialista eta termino Felipeak ziren, Frente de Liberación Popular. Oso maite zituzten terminoak ziren. Irakurri dituzue Txillardegiren saio polemikoak, hain zuzen horien kontra oso fuerte idazten zuen. Eta hori. Bueno, nek bintzat edo nire belaunaldikoek gure garaiko polemiken burundiak entzuten ditugu, olako terminologia batzuk entzuten ditugunean. Eta beraz, euskarak ez gaitu euskaldun egiten, entzuten dudanean, entzuten dut, porque comparte al 100% el exclusivismo y el esencialismo de la definición sabiniana. Eta gelditzen ez, ba, seguro ez didala hori esan nahi. Baina, exactamente ez dakit zer esan nahi didan. Eta bukatu egingo dugu, ja. Uste dut egunen batean publikatuko dela. Beraz, han hobetu ikusik al izango dituzue. Okei, nahi duzuena orain. Tartetxo bat irikiko deu, galderarik edo egin alizateko, bueno, lehen esan dut, bueno, laburrean aritzen bagara hobe, ala jende gehiago izango du aukera, bueno, 10 minutu edo ordu laurden edo. Ez, nik uste dut ondo dago. Dena garbi dago eta bada, eskerrik asko, mila esker, urrengo maten arte bai. Hola utziko deu? Bai. Bueno, ba, orduan orain bigarren izlaria, Alaitza Ezpuru. Bai. Oso ondo. Bueno, bitartean Alaitz Aizpuru aurkeztuko dizuet. Alaitz filosofian lizentziaduna da eta, bueno, doktore tesia egiten dabil momentu honetan. Existentzialismo frantsesaren eragina gerra osteko euskal nazionalismo modernoan. Hori da bere gaia eta, bueno, jakin, bueno, ulertuko duzuen bezala gai horren barruan leku berezia eta protagonismo berezia du Txillardegik, ezta? Gaur hemen batu gaituen gaiak, gaiaren oinarrietako bat noski Txillardegik, besteak beste, baina Txillardegik bereziki, ezta? Nolabai, 50ko hamarkadan ideia sabiniarrak baztertuz, arrazaren ideia baztertuz eta Josek aipatu izan duen bezala, euskalduna hizkuntzak egiten duela, bueno, horre, garatzen duen diskurso oso badugu gaur egun arte iritsi zaiguna eta oraindik ere jakina indarrean dagoena, ezta? Bueno, Alaitzi eskatu genion pixka bat ideia horren inguruan ba bere hitzaldia osatzeko. Eta bueno, ordu erditxo bat edo pixka geixo edo izango du Alaitzek eta ondoren kafe hartuko dugu. Bueno, gaur trampa egin du pixka bat. Ez duz guzti Txillardegi gan zentratu, pixka bat gaur prestatutako itzaldira aldaketa batzuk egin ditu, baina presente egongo da. Bueno, azteko egunon, eta ez horren aurretik, ba, eskerrak eman bai Jakini eta bai Ueuri eta Katakraki ere bai, ba, bere garaian gonbite hau luzatu izanagatik eta ba, gaur eta biharko jardunaldi interesgarri hauetan ba, hemen egoteko aukera luzatzeagatik, ez da?
Jarrunaldia hiru zatitan banatuta dago, nondik gatoz, non gaude eta proposamen berriak edo nora joan nahi dugu edo horrelakoren bat, ezta. Niri dagokit ba nondik gatoz hori azaltzea. Eta nondik gatoz hori, ba pixka bat zentra zaitezten hasieratik gerra osteko entzude altzait. Eske nik neure burua batzutan bai eta ez dakite. Hau bai. Bueno, orduan, nondi gatoz hori zehazki gerra osteko belaunaldia deitzen den horretara mugatuko dut, bai? 60. hamarkadara, gehien bat, naiz eta egingo ditudan, ba, aipu batzuk edo erreferentzia txiki batzuk, ba, urte batzuk beherago edo urte batzuk goragokoak izan. Loreak esan duen bezala 30 minutu, gauza gehiegi kontatu nahi, eta ordan pentsatu nuena da, ba, euskara, naziogintza eta estatugintzaren inguruan, urte haietan, ba, hitz gakoak izandako edo borborrean zenbiltzan, zebiltzan zenbait ideia gakoren horrelako zertzelada batzuk botatzea, ba, puzle moduko bat. Eta ideia horiek ez ditut, bakoitza ez dut gehiegi jorratuko, baina horren alde, esango nuke, ba, iruditzen zaidala, ba, garaiaren ikuspegi zabalxeago bat izango duzuela, eta bueno, esango idazue, aber, asmatu duen ala ez. Aukeraketa, baziurrenik jarrunaldi hau datorren astean izango balira, ba, desberdina izango zen, bai, aukeraketak beste bat izan altzuen, aukeraketa hau personala da, eta ziurrenik ba, faltan botako dituzue gai batzuk, gero tarte gehiago baldin badaukagu badauzkatorre reservan beste batzuk, ba, demora baldin badugu aipatuko ditugunak. Bueno, gerra ostea esan dut, ez? Gerra osteko belaunaldia. Eta zer esan nahi dut gerra ostea diodanean? Kokatzearen berriz ere, hegoaldean 36ko gerra ostea zari naiz, eta iparraldean beste bi gerra, bai? Bigarren gerra mundiala, eta Aljeriako gerra, bai? Bigarren mundu gerrak ja estatu mailan ekarriko zituen horrelako arrakala batzuk, eta esango genuke, iparraldera begira gero ja Aljeriako gerrak, ba, oraindik eta pitzadura handiagoak ekarri zituela, eta hiru gerra hoiek posibilitatu zutela edo bide egin ziotela gerra hoien ostean sortuko ziren pentsamendu berritzaile eta hausnarketa berriei, bai? Belaunaldi berria diodanean, gehiago kokatzearen, gehien bat, irurogei garren hamarkadako etako astapen haietako taldea zarituko naiz, eta gero enbataz, bai? Ifarraldeko enbataz. Bueno, eta belaunaldia bera ere, simplifikazio bat da, azalpenerako lagungarria zaigu eta askotan erabiltzen dugu, baina astapenetako nazionalismo berritzaile hartan, euskalduntasun modernoago edo irekiago edo berriagoaren bilaketan adin desberdinetako jende aritu zen, kuadrila heterogeneo xamarra zen. Orduan belaunaldi diogunean, ba, esango genuke ba hori, lagungarri zaigula, baina simplifikazio bat dela eduki behar dugula garbi, ezta? Eta belaunaldien arteko hausketa bapatekoa ere ez dugula irudikatu behar. Bai, hausketa hori urteak aurrera joan ahala gero eta evidenteagoa egingo da, baina hasiera batean beraien aurrekarien bideari jarraituko diote, beraien aurrekarien lanetatik hasiko dira beraiek ere, beraien pentsamendu propioak ba, eratzen pixka bat. Bai? Bueno, orduan, gehiago luzatu gabe hasi egingo naiz puzle moduko horrekin, zan bezala, ideia solte batzuk naiz eta elkarrekin, ba, elkarlotua dauden jakina. Bai. Bueno, azteko, garaiura ondo kokatu eta ondo ulertu nahi baldin badugu garai hartako eztabaidak eta garai hartako belaunaldiaren goraberak,
jakin behar duguna da Europan 19. mendearen bukaeran eta 20. hasieran hitz bat dagoela klabea eta beti errepikatzen dena, eta hori krisi hitza da, bai, krisia, bai? Modernitatearen krisia edo metafisika tradizionalaren krisia, erlijio krisia, bereziki Euskal Herrian azentuatua izango dena, bai? Adibidez, ba, bai, eta astapenetan eta enbatakoak, naiz eta kide asko sinesdunak izan, laikotzat aitortuko dituzte bi erakundeak, bai? Orduan, balioen krisi bat dago, historiaren krisia eta abar, bai? Eta gure burua ere nondik gatozen jakin nahi baldin badugu eta ulertu, ba, testu inguru globalago horretan kokatzea komeni da, bai? Orduan, beste ezeren aurretik gerraosteko urte haietan gizakia eta bizitza ulertzeko modua bera aldatu zirela azpimarratuko nuke. Eta horren eskutik etorri zirela ondoren, ba, beste ideia eta aldaketa holo, bai? Hasierako edo beinalako edo aurretiko egia ziur eta sinesmen finko haien pitzaduretatik. Horrekin lotuta, presente eduki behar dugun beste kontu bat da, abertzaletasun modernoa aipatzen dugunean, absolutuek eta egia esentzialek aldatzen ez diren egia borobiloiek leku oso txikia dutela. Eta urteak aurrera joan ahala, gero eta leku gutxiago, bai? Naiz eta askotan leporatzen zaien, oraindik ere, ba, Josek aipatu duen moduan, aranismotik oso gertu ibiltzea eta salto txikia egotea batetik bestera. Bueno, hori lehenengo ideia, orduan krisia. Bigarrengo ideia da, garai hartako diskurso berritzaileetan ere obsesio gisa agertzen dena behin eta berriz, eta da garaikoa izatearen beharra, bai? Momentuko beharrei erantzun behartzaiela. Eta urte haietan abiadura handian aldatzen ari zen Euskal Herri ura, ulertzeko, pentsatzeko eta momentuak eskatzen zituen erantzunak eman alizateko ere, errealitatetik abiatu behartzenaren azpimarraketa etengabea. Bai? Esaterako, horrekin lotuta Mikel Aizpuruk 2007ko, bueno, jakineko ale batean 50. hamarkadari buruzko monografikoa egin zutenean, bere artikuluan aipatzen zuen, erbestaldiak hegoaldean, 36ko gerra osteko erbestealdiak, haizeberriak ekarri beharrean Euskal Herrira, gotortze ikaragarri bat ekarri zuela. Bai? Eta gerraurreko abertzale gehienek, ordura arteko pentsamendua mantendu zutela, eta horretaz gain aranismoari aldaketaren bat edo kritika txikiena egitea, ja, jatorria berarekiko traiziotzat ikusia izaten zela, ez? Eta orduan, ba, gazte jendeak egindako zenbait kritika eta proposamen, ba, gazte ez jakin eta lotxagabe proposamenak zirelakoan, ba, aintzat ere ez zirela hartzen. Belaunaldi berriko kideek ordea, askotan leporatzen zieten adinduagoei ameskerietan aritzea, mundutik at idealizatutako lehenaldi bati atxikita, eta garaiak berekin zekartzan erronkei aurre egiteko inongo estrategiari gabe aurkitzea. Bai? Hala, Ricardo Arregik, Josek aipatu digun Joseba Arregiren anaiak, 67ko euskaltzalen jainkoa hil behar dugu bere artikulu ezagunean, bai? Garaian ezaguna izan dakoak, gerra aurreko euskalduntasun hilotz batik ateatuta jarraitzea leporatzen zion euskal munduari, bai? Abertzaletasun eta kristautasun berri baten beharrezkotasun ezinbestekoa zoartarazi nahi zion. Eta iragandako kultura eta jainkoaren ideia dogmatiko bati lotuta bizitzen jarraitzea, etzekarrela garaiak eskatzen zituen eguneraketarako tresnak. Esaldi bat dauka, nik uste oso esanguratsua dena, eta astapenetik erakutsiko diguna belaunaldi gaztearen klabeak nondik zihoazen. Aipua irakurtzen dut. Euskalduna izatea zer da?
Euskaldunak ez dira gizon itxiak. Bueno, garaian gizon erabiltzen zen, bai, geroago etorriko dira gizon emakume, gizaki eta... Bueno. Orduan, euskaldunak ez dira gizon itxiak. Euskal Herria ez da gizarte itxi bat. Euskalduna eta Euskal Herria egin behar bat da, bai? 67-rako. Orduan, identitate ireki baten ideia dagoela ulertzen dut nik hor. Txonia, joan egin zait. Bai? Egin beharreko proiektu baten ideia. Zerikusirik ez, euskalduntasun itxi eta behin eta berriz berdin-berdin errepikatzen den batekin lotuta. Hori bigarren ideia, orain hirugarrena. Garaian arroztua, besteratua, alienatua, bezalako hitzak ere protagonismoa izan zuten. Debekatutako identitate baten aurrez aurre, kanpotik bortxaz, ezarririko beste baten arabera bizi beharraren makurra, ez da? Egoera alienatu edo besteratu horretan, gaur ahalduntzea deitzen diogun horri, orduan bogantzen beste kontzeptu bat jarri aldiogu ondoan, autentikotasuna. Autentikotasuna kontzeptu zentrala bihurtu zen orduko pentsamendu kritikoan, politikan, literaturan, artean. Eta autore diferenteen lanetan agertzen da gainera kontzeptu hau oso maiz. Autentikotasuna dio danean ez ulertu mesedez inungo identitate esentzialik edo barruan hor nonbait gordeta dagoen alako identitate aldatzen ez den horrelako batekin ez lotu. Autentikotasuna askatze eta berreskuratze praktika bat zen. Eta da, bai? Testuen gura hartan. Kanpotik ezarritako mugak hautsi eta aske izatera ausartzera bultzatzen zuen ideia garrantzitsu bat. Orduan, berreskuratzea eta askatze eta berreskuratze praktika bat baldin bada autentikotasunak, euskaldun autentiko gisa bizitzeak suposatuko digu lehenik eta behin gure buruak bilatzea, bai? Berreskurak eta lan bat suposatuko digu. Debekatuta daukagun kultura, hizkuntza, historia, herritartasun hori berreskuratzearena. Askatze praktikari dagokionez berriz, euskaldun gisa bizitzea garenaren gaur errelato esaten dugu, garenaren errelato propio bat eraikitzea izango da lehenik eta behin. Gure burua geuk berpentsatu eta geure errepresentazioa egin ahal izateko aukera. Bai? Garaiko esaldi bat izaten zen, gure buruaren jabetasun osoa nahi dugu. Gaur errelatoa diot, garaiko autoreetan eta inglesez, esaterako, adibidez, euskaraz egiten dugun bezala, gure historia eta historia atxeri gabe, bai? Horren subjektu izatea. Eta ez beti beste batzuk kontatutako historia baten menpeko eta meneko objektu, bai? Euskaldunok gehienetan izan garen moduan. Eta horri gaur egun, ba, Jose, subalternoi ahotsa ematea esango genuke dela, bai? Gaur egun termino hiekin esango genuke. Garai hartan autentikotasun horren deiadarra izan zena. Gerra osteko ideia bertzalen berrindartze horrek kointziditu zuen 60. hamarkadan mundu mailako deskolonizazio prozesu handiekin. Eta deskolonizazio prozesu handi horretan badago erreferente bat, izen askotan errepikatzen dena, Frantz Fanon, gaur egun askoz ohikoagoak diren ba, korronte postkolonialen aurrekari ofizialetako bat izan zena. Eta bere liburu bat, Los Condenados de la Tierra, euskal gazte jendean eragin ezinbestekoa izan zuen, bai? Etako etan sartzen ditziren kide berriei irakurtarazten zitzaien, eta etakoak ez ziren beste askok ere liburu hori ba, behaien eskuliburutzat erabiltzen zuten, edo oso irakurria izan zen.
Fanonek esango digu kolonizatzaileak egiten duela kolonizatua. Eta hala, espainiarrak eta frantsesak, euskalduna. Batzutan gutxiespeneko kalifikatiba jartzen dizkigute. Eta beste batzuetan azaleko laudorio merkeekin engainatzen gaituzte. Euskaldun zintzoa, langilea, hitzekoa, fidela, eta bar. Bai? Baina beti identitate itxi eta folkloriko batean kateatzen gaituzte. Mila bederatzen da 1949ko etaren moral de resistencia nacional testuko pasarte bat, jakurriko dizuet. Arriskua gozongi azalduta dagoelako. Honela dio. Una de las formas que utilizan nuestros opresores es el de elogiarnos en lo accidental para atacarnos en lo fundamental. Se elogia el fútbol vasco, las danzas, y se intenta ganar la simpatía de los estúpidos que creen que en Madrid se nos quiere, se nos respeta y aún se nos admira. Se emplean eslogans de toda índole, las virtudes norteñas y su amor al trabajo, los vascos genuinos representantes del norte de España. Contra todo esto hay que reaccionar. Nosotros no somos España, ni lo mejor ni lo peor. Atención a esta táctica que está haciendo tanto daño. Reaccionaremos contra los ataques encubiertos bajo el canto de la sirena. Tengamos moral de resistencia para enfrentarnos al halago hipócrita y mistificador. Bueno, no somos ni lo mejor ni lo peor, ¿está? Fanonek, bere beste liburu batean, Azal beltza, maskara txuriak liburuan, ezin argiago esaten du, beltzak adoratzen dituen hori, beltzak gorrotatzen dituen bezain gaixo dagoela. Bai? Zuria izan nahi duen beltza, baino ez dela. Zuriak eta beltzan partez jarri nahi dituzuenak, eta galdetzen du, nola irten hortik, nola irten dinamika horretatik. Nola lortu zutaz egin duten horretaz desalienatzea, askatzea. Zapaltzaileak benetako identitate ireki, aske eta propio bat edukitzea galarazten dio zapalduari. Deshumanizazio prozesu horretan ez dago tarterik gizagintza eta herrigintza propio baterako. Metropoliak nazioa zapaldua folklorekerian gatibu bihurtzen du. Eta benetako kulturaren utxunea turistentzako folklorez bete. Turista eta folklorekeria izango dira beste hitz gako batzuk eta bereziki iparraldean eta enbataren idatzietan sutsuki agertzen direnak. Bai? Fanonek argi zion. Askatasunak desalienazio esfortzu bat eskatzen du. Eta Los Condenados de la Tierra liburuko hitzaurre ikaragarri ezagunean Sartre gidatzia zera zion. Ez gara garen hori bihurtuko gutaz egin duten horren ezezko erradikal eta intimo batez baino. Beste idea batera nijoa. Puzlean jarraitzen dut. Euskararen auzia politikoa da. Euskara eta euskaldunen arazoari zegokionez bi belaunaldien arteko etenean politikak zerikusi handia izan zuen. Bai? Orduko gazte abertzalek oso garbi ikusten zuten aferaren gakoa politikoa zela, hizkuntza baten auzia etzela soilik hiztunen borondate kontua, administrazio baten sostengua behartzuela, boterearen sostengua. Eta garaian, euskaldunen artean ere oso zabaldua zegoen ideia baten kontrara, argi erakutsi nahi zuten kulturazko menpekotasuna, menpekotasun politikoaren ondoren datorrela, eta ez alderantziz, bai? Zabaltzen zen moduan. Sustraitik egoera politikoa aldatu gabe, euskarak jaizuela, argi ikusirik, borroka politikoari heldu zioten gazte jende honek, bai? Eta garbi adierazi zuten kulturalismo apolitikoaren kontrakoak zirela. Eta beraiek kulturalista politikoak zirela. Zenbaitek oraindik ere kulturalistak deitzen baldin badie.
esaterako horrekin lotuta egon zen, enbataren zatiketa, enbata hasieran emez idazten zutena, Bordeleko unibertsitario eta aldizkari bat, haiek beraien burua apolitikotzat zuten, bai? Kulturalistatzat. Eta ondoren etorriko den enbata enez idatziak, bai? Desadostasun horretatik etorriko da zatiketa. Ikusten zutelako kulturalista izate hutsak, lehenik eta apolitikoak ez zirela, baizik eta politika jakin batekin zerikusirik eduki nahi ez zutenak. Politikarekiko mespretsua badakigu Euskal Herrian, ba, beti egon dela giroan, ez? Badirudi horrek ere gure kultura edo kulturaren parte bat dela. Bueno, sasoian bentzat, politikak kalteak besterik ekarri ez zituenaren ustea hortzegoen, bai? Politikak bazterrak nahastu zituenarena eta politikak Euskal Herriari onez, baizik eta kalte guztiak egin zizkionarena. Egoera horretan eta munduko beste herrialde ugaritan gertatzen zena ikusita eta baita Europa mailan ere, belaunaldi gaztearentzat konklusioa garbia da. Askatasuna izan ala ez izan. Gaurko munduan estatuek erabakitzen dute hizkuntzen etorkizuna, botereak erabakitzen du, eta estaturik gabeko nazio eta hizkuntzek etorkizuna oso labur dute. Beren buruaren jabe diren herriek akaso salbatuko dute hizkuntza, eta ez direnak argi dago ezetz. Hau, bai iparraldean, zein hegoaldeko formulazioetan argi dago. Honekin lotuta parentesi txiki bat eginez, eta gaur egun, ba, gure inguruan ere irakurtzen ditugunean, ez da, ba, badirudi batzuetan, euskara ezote ari da izaten oztopo estatu hori lortzeko bidean, ez? Ez altzaiguari oztopatzen laguntzen baino. Garai hartan, efikaziaren inguruko eztabaidak ere oso presente zeuden, efikazia, ekintza, akzioa, termino oso ohikoak ziren, eta bakarrik utziko dut galdera bat airean eta norberak bere burutazioak egin ditzala, bai. Zein da efikaziaren efikazia? Hau da, efikaziaren alde noraino? Zein da efikaziaren efikazia? Ez dut erantzungo, ez dakit eta erantzuna. Beste ideia batera egingo du salto. Identitate partikularren aldarrikapen garbia dago. Diskurso unibertsalista homogeneizatzaile arroen festan partikulartasunaren aldeko lerrokatze evidentea. Azken urteotan, Donna Haraway-ren eskutik, ezaguna eginda, ezagutza kokatua edo situatua, ez da? Ba, garai hartan ere bazuen bere astapen formulazioa edo esan genezakeena. Eta hala, esaterako, Euskal Herrian ere argitaratu ziren artikulu eta garaiko liburuetan, konta ezinezko alditan agertzen dira, adibidez, situazio hitza. Edo kondizionamentu, testu inguru, kontekstu. Eta nik aurretik ezagutzen ez nuena eta irakurketa hoiei esker ikasi nuen beste sinonimo bat. Ingurumari. Bai? Orduan, identitate partikularren aldarrikapena eta testu inguru zehatz eta pertsona situatuen inguruko jarduna. Beste ideia bat. Belaunaldi honi askotan galdetzen dioguna. Zergatik horrenbesteko seta eta tema hizkuntza dela eta? Zer dela eta eman olako garrantzia euskarari? Euskarari gabe euskaldunarenak eta Euskal Herriarenak egin duela esateraino. Eta abertzaletasuna eta euskaltzaletasuna bat direla aldarrikatuz. Zenbaterainoko pisua du ba hizkuntzak gizaki partikular horretan.
Kultura Europarrean tradizio luze batek uste izan du giza ezagutza, berdintzuen ze kulturatakoa zinen, komuna zela. Gizaki guztiok logika berdin batekin pentsatzen genuela, eta aldatzen zen bakarra gero sinboloak zirela, hitzak. Bai? Baina hizkuntza guztiek errealitate berdin batez ari ziren hitz egiten. Orduan hizkuntzak garrantzia galdu egiten du. Hitz lerrokada bat baino ez da bihurtzen. Eta hala Txillardegik aipatzen digu garai hartan abertzale zenbaitek hau sinetsiz, osea, hizkuntzaren papera hori baino ez zela pentsatuz, ze inporta du etxe ala kasa izan. Esaten du abertzale zenbaitek esaten zuletela. Goazen orain agintea lortzera, eta gero hiztegi on bat baldima daukagu, ba, berreuskaldunduko dugu Euskal Herria. Ez da oraingo prioridadea. Ez du horrenbesteko importantziarik hizkuntzak. Kontua da baina, urte haietan, linguistika berriak beste zerbait esaten zuela. Eta hitz zerrenden ideia hori guztiz ezeztatu zuen. Mintzaira bakoitzaren originaltasuna eta bakoitzaren estruktura azpimarratuz. Hizkuntza bakoitzari izaera jakin bat dagokio, eta hala gizatalde bakoitzari ere. Hizkuntza batek munduaren eta bizitzaren ikuspegi partikular bat eta konkretu bat ematen digu. Eta hori da gizatasunaren ezinbesteko abia puntua. Jaiotzen garenean, hizkuntza batera edo batzuetara jaiotzen gara. Baina hoietara, beste batzuetara, ez gera denetara jaiotzen. Gure aurretik hortzegoen hizkuntza batera, guri forma emango digun hizkuntza batera, eta gero guk berari forma baita ere. Ondorioz, gizaki batek zilborreste hau ezin du ekidin. Konkretutasun oro gaindituz, munduko herritar neutro izan dezakenaren ideia faltsua da. Ezurraragizko gizaki batek ezin du unibertsala izan praktikan. Nongotasunik eta sustrairik gabeko gizatasun abstrakturik ez dago. Guztio gara hizkuntza, kultura eta testuinguru jakin baten kume. Gu eta herrialde boteretsu handienetako biztanleak ere bai. Beraz, gizatasuna, hizkuntzak eta partikulartasuna edo konkretutasuna batera doaz. Gizaki bati bere hizkuntza debekatzea hortaz, bere gizatasuna debekatzea izango da funtsean. Bai? Bere oinarrizko izatea zapuztea. Hortik, hizkuntzari emandako garrantzia. Eta berriz ere joan egin zait, egon pixka bat adatu. Orduan, nola utzi bide bazterrean? Gure hizkuntza, gure gizatasuna eman digun hori, gu geu garena izateko aukera utzi gabe. Urte haietan, identitateari buruzko gogoetek hamaika horri bete zituzten. Zer da euskaldun izatea? Zerk ematen du euskalduntasuna? Baldin eta zerbaitek ematen badu. Euskalduntasuna izaera finkoa alda, ala aldaketetara irekia. Zergaitik iraun euskaldun. Eta tankerako galderek bati baino gehiagori burua uste franko, suposatu zizkion. Urte haietan, edozein iraultzaile, ezkertiar, edo euskaltzale garaikide eta apreziatuk, nahita nahi ez, bi galdera erantzun behar zituen. Zergatik eta zertarako. Eta hala, gainera etorriko zitzaiona bat ere espero gabe, hemen daukagun Jose Azurmendik, 1977, Alemaniatik jakinera artikulu bat bidali zenuen, ez da? Zergatik eta zertarako euskaldun galdetuz. Ez ziren goxoak izan jasotzen dituen zenbait erantzun, ez da? Beren euskalduntasunen inguruan inongo zalantza eta buruhauste handirik ez zutenek,
galdera haiek asalduraz eta haserrez jaso zituzten. Euskalduna euskaldun jaio izanak ematen zuen. Ziurtasun horretatik ez zuten ulertzen Jose zertan zebilen bazterrak nahasten eta galdera hoiekin. Eztabaida handia piztu zen eta garaian eta gaur egun ere ezagutzen ditugun izen ezagun asko hartu zuten parte. Ez dizuet kontatuko trama, interesa daukanak interneten dago jakineko ale hori. Momentu honetan, por cierto, ez daukadana hemen apuntatuta zenbaki den, baina bueno, baten batek interesik balua, esango nioke. Eta oso interesgarria da, sortzen den eztabaida eta batek esaten duena, besteak, eta bar. Bueno, konklusio gisa, Josek hau eman zuen. Euskaldun izatea autu bat da. Eta Txillardegik ere hala zion. Nik euskaldun izatea hautatu nuen. Bizitza hautatzea denaren kontzientzia oso presente dago urte haietan. Eta hautatu beharra bizitzan bezalaxe euskaldunarengan jardun ekidiezina dela. Euskaldun izatea praktika bat da beraz. Gure ekintzetan datza. Egunero egin eta desegiten dugun proiektu bat. Borondateak moldatuko duen proiektu bat. Hemen beste parentesi txiki bat ireki behar dut. Josek lehen aipatu duen diferentzia horrekin lotua. Gehiegitan aurkezten da Txillardegi eta bere garaikideek euskararekiko zuten esentzialismo horretan, bi nazionalismo mota hoien banaketan, bai, nazionalismo aleman, erromantiko, kultural, etnikoa deitutakoa, eta gero, nazionalismo frantses, zibiko, politikoa deitutakoan, dikotomia horren faltsua eta topikoaren berri jakin nahi duena Joseren liburuan majo dokumentatuta eta esplikatuta dago. Bueno, ba, etako lehen belaunaldiari nazio kulturalarekin lotzen da beti. Horrekin, naziotasunaren elementu objektiboei bakarrik erreparatzen ziela adierazi nahian, ero? Elementu objektiboak zein ziren, hizkuntza, kultura, arraza, lurra. Eta aldiz, badirudi, hori esanaz, ulertarazi nahi dutela, garai hartan, herritarren borondatea ez zutela aintzat hartzen. Ez da egia, inundik ere ez gainera. Egia da esaterako etako formakuntza kuadernoetan behaietan ere dikotomia honen arabera esplikatzen zutela naziotasuna, baldintza objektibo eta subjektiboa desberdinduz. Eta lehenengo baldintza objektiboak jartzen zituztela, hauei pisua handiagoa emanez. Baina borondatea inoiz ez zen baztertzen. Testuren batean, borondate honekiko errezeloren bat edo agertzen baldin bada, garaian, borondatearen eta zibikotasunaren estandarteak estatu imperialistak zirelako da. Eta urte haietan, imperialismo horretatik askatu nahian zebiltzan herriak baldintza objektiboak betetzen zituztelako. Baina ez berez borondate hori ez zutelako kontemplatzen. Joder. Barkatu, ordenadoreakin nabil. Bueno. Esaterako, esan dut, bai? Hautatzeak berak borondatea dakar berekin. Eta adibide bezala, 63ko Itxasuko aberri egun ezagun hartan, enbataren agirian argi datzita zegoen. Iragan denborako eta egungo nahiaz nazione bat gira. Bai? Frantseseko testuan bolonte jartzen zuena. Orduan, borondatea bai hegoaldean eta bai iparraldean presente dago. Eta hori, esan behar. Bueno, orduan, zergatik euskaldun, esan dugu ez, autu baten ondorioz.
Naiz eta autu horri lekua egingo dioten aurretikeko oinarri batzuk ere horregon. Baina zertarako hautatu hori, bai, bigarren galdera, zertarako? Eta hemen erantzuna oso laburra da. Euskaldunen zerbitzurako. Hizkuntzari emandako lehentasunean, garai hartan eta geroagoko zenbaitek ere, Txillardegiri hizkuntzaren metafisikan eta dogmakerian jardutea leporatu zioten. Baina Txillardegik eta gero Brankaren bueltan ibiliko ziren taldekidek hizkuntza beti gizakien zerbitzurako tresnatzat ulertu zuten. Hizkuntza diskurso honetan inoiz ez da izan bere baitan helburu oso bat. Etzen behin ere izan Txillardegiren diskursoan ez jardunean. Ta bere esana da, euskara ez da absolutu bat, baina erdera ere ez. Hizkuntza herriaren zerbitzaria da. Hizkuntza gizakiengan bizi da eta hoien parte hartzea da hemen azpimarratu behar dena. Bai? Hor kokatu behar da adibidez, euskara batuak zuen presa eta euskara batuaren alde ere egindako lan itzela. Bueno, azkenengo ideira ni joa. Abertzaletasun berritzaile hortaz ari garela, Andrazko izeleku opatzen zien abertzaletasun berri horrek. Identitatearen eraikuntzan, eraikuntza modernoan, askotan hiru kategoria aipatzen dira. Klasea, generoa eta arraza. Feminismoak eta korronte postkolonialek genero identitatearen eraikuntzan fokoa jarri zuten arte, ohikoena hirugarren hau aipatu ere ez egitea zen. Eta hori da gure kasua ere, honetan ere garaikoak ziren. Euskal Herrian identitate nazional eta klase identitateari buruz horriak eta horriak eta horriak idazten zirenean, nidakidala behintzat, esplizituki inon ez da ageri genero identitateari buruzko hausnarketarik. Bai? Aurrera egingo dut. Diskurso berritzaileak ekarri zituen aldaketa gehiago ala gutxiago emakumeen egoeran. Esaterako, haranaren erreproduzio biologikoaren lekuan erreproduzio simbolikoak hartu zuen garrantzia. Eta hala, emakumeen parte hartze soziopolitikoa 60. hamarkadatan asko eta asko ikastolen mugimenduari lotzen zaio, irakaslegoari. Mila Amurrio bere tesian ondorioztatzen duena oso interesgarria da. Emakumeen jarduna kultureremuan, naiz eta hasiera batean ez aldatu haranaren nazionalismotik berritzaile honetara, aldatzen zena zela garai hartan arrazari ematen baldin bazitzaion garrantzia, hezkuntzak, bueno, ez zeukan horrenbesteko garrantzirik. Orain, hizkuntzari ematen baldin badiogu garrantzia, hezkuntzak itzelezko garrantzia hartzen du. Eta beraz, sola aburre esan da, Mila Amurriok esaten duena da, ba, irakaslego zebiltzan emakumeaiek subjektu abertzale gisa hartzen zirela. Bai beren burua eta baita besteek ere. Bueno, gure genealogia feministak, Euskal Herriko mugimendu feministaren kronika bat liburu atera berrian, beste adibide bat dakarkigu, hori baino pixka bat ezkorragoa, ez da? 1962an Baionako katedralean Euskal Ieslariek greba bat egin zutenean, emakume talde bat ibili zela buru belarri ura antolatzen eta ura posible egiten. Eta gero, momentua iritsi zenean, tokirik ez zitzaiela egin ordezkaritza lanetan. Protesta horretan bizitakoak ikaragarria zerrera zizituzten zenbait eta egoera hura aldatzea beharrezkoa zela sentitu eta emakume batzuk gaiari eusten hasiko dira.
Eta hor sortzen dira hortik aurrera militantzia bikoitza edo abertzalen kasuan hirukoitzaren eztabaida amaitezinak. Bueno, bukatzeko. Euskal Herriaren eta naziogintzaren zenbait zimentarri orduan eraiki ziren eta ni neuk uste dut garai hartako zenbait ideia gaur egun ere ez daudela. Garai hura eta gaur egungoa desberdintasunak desberdintasun ez daudela horren urruti. Eta sentsazio hori bera izan nuen aurten korrika amaieran Loreak bere testua, Bagaran hor testua idatzi zuenean. Garai hartaz, edo nondi gatoz honetaz oroitu nintzen, Txillardegiz, bere garaikidez, eta Loreak bere testuan aipatzen dituen egiten duguna gara, eta egiteko hautatu egin behar da, menpeko izatea utzi, alduntzea da kontua, ateak ireki ez gotortu, lokaztu, busti kutsatu, hitz guzti horiek oso ezagunak egin zitzaizkidan. Horren urruti eta horren gertu demora berean. Lokaztu esan dudanez, propina bezala, bukatu aurretik beste garaiko hitz garrantzitsu bat batuko dizuet. Atzo gauera arte sartu ala ez dudamudatan ibili nintzen, baino atzo arratsaldean irakurritako Periko Solabarriaren heriotzaren berri izan eta gero sartzea erabaki nuena. Hitz hori lokatza da. Gerra osteko belaunaldiari askotan leporatzen zitzaion lokatzatan ibiltzea. Zerriak bezala, hor lokatzatan bueltaka, zikin, gizakien miserietan, jainkoari eta zeruari eta ideal handiei bizkar emanda. Enbatakoek ere esaten zuten, beraie jasotzen zuten insultoriko hilkoena zikinak izatea zela, ezta? Lokatza hitza ez euskeraz bakarrik, bai? Garaian beste hizkuntzetan ere ohikoa den terminoa da. Esan dugu euskaldunek garai hartako belaunaldiak etzuela gizatasun abstraktuetan sinisten, gizatasun partikular eta konkretuetan sinisten zuela. Garaiarekin bat etorri behartzuen gizatasunarekin. Eta Solabarriak zioen moduan lokatzetan uzten dira oinatzak, kalean, eta ez alfombra gorrietan, bai, eguneroko jardunean baizik. Honekin, naiz eta ordu erdi honetan, ideia gehiegi eta bizkor xamar bota ditudan arren, hemen gauden guztioi, behintzat bota dituan ideietariko batek, iradokitzaile edo, argigarri edo, pizgarri edo, nondi gatozen hori pixka bat gehiago, ulergarriago egin ahal izateko balio izan bazaizue, ni nire partetik konforme eta kontent. Eskerrik asko. Bueno, oain kafearen tarte egingo dugu, berez egitaraban ordu laur den genuen jarria, baina ordu erdi hartuko dugu, ze jende asko gara, norberak bere kafea eta, en fin, autokudeatu gosaria, eta ordu erdi barru alegia, amabiak gutxitan beranduxeago hasiko gara, baina, bueno, guardian ere luzatuko dugu, baina, bueno, uste dute ez garela orduzkan pedeliko.